Erditik aurrera helduta maldan bera, leginan bera egin du bidea Porsche izaz liderarekin. Batu zaitez tropela.eus atarira. Txirrindularitzaz euskaraz gozatzeko. Batekin naiz irratiko tropeltxoarekin. Sariak zuretzat eskuragarri. Turra hasi bitarte, irekita. Egin zure kiniela. Txirrindulariak azten lako lana, jare xaramburu garaie. Beldur pauso. Egunon. Egunon. Egunon! Egunon. Prest uda ziraragarri bat pasatzeko? Noski baietz, festarik festa ibiltzeko gogotxu. Baina nire motxorekin egon nahi bet. Ez. Ai, Zalantzarik baduzue, galdetu orain. Baina noiz itzuliko gara etxera, nik amarekin egon nahi dut. Eta txosnak? Non dago txosnagunea? Noiz joango gara etxera. Ufa, haze uda datorkidana gainera hiru hauekin. uda honetan ere, zauden tokian zaudela, naiz irratian, konpainiarik onena egingo dizugu. Astelehenetik ostiralera, goizeko 9:00 hasita, kosta ala kosta. Naiz irratia, fresko, fresko. Zazpiterria ditugu eta editorialari begiradatxo bat emango diogu. Gaurkoan garan datorren editoriala zein iritzi dakarren editorialki kontatu eta irakurriko dizuegu. Hala dio, Laneko ezbeharren kontrako fronteak. Labek bide penaletik salatzea erabaki zuen 2024an Aranoan gertaturiko lan istripuaren xehetasunek nolabait errealitate gordina erakusten dute. Langile migrante bat larri zauritu zen hanka batean eta ondo ezebilen zerra baten ondorioz izan zean. Enpresako arduradunek uko egin zioten ambulantziari deitzeari eta lankide batek eraman behar izan zuen ospitalera. Bidean, administratzailea deitu zion 500 euro eskaintzen honi lan istriporik izan ez zuela esatearen truke. Ez zegoen alta emandak gizarte segurantza. Arranoren kasuan ez du Euskal Lan Harremanen errealitate islatzen, baina ez da anomalia bat ere. Guardia Zibila bi pertsona atxilotu zituen atzo ere Bizkaian, langile atzerritarrak lan esplotazioko sare baten buru izateagatik, ikerketa hainbat lan istripuen berri izan zen. Azken urtetan izandako ezbehar tasa altuak alarma piztu ditu. Beti dago hala beharreko kasua, baina istripuen gorakada ezin zaio egotzi prekaritatearen goraldi betean dagoen kausalitateari. Langileen osasuna eta eskubideak urratzeko prest jarraitzen duten enpresariak egoteare azken finean hori da gertatzen dena eta harrapatzen dituztenean ez zaio oso garesti ateratzen. Hori dela eta LAB sindikatua bide penalari ekitea erabaki dute. Hala ere lan hori ezin dute zentral sindikalek edo poliziak egin. Baderakunde bat hori egiteko enkargua duena eta indartu behar dena lan ikuskaritza. Arazoa dena den asko zarago doa, eta langileen lan baldintzekin du zer ikusia, zenbat eta ahulagoa izan bere egoera, orduan eta prekarizatuagoak direlako. Arregatik, atzo jakintzenez, Hego Euskal Herrian 74.000 migratzailek eskuratu duten erregularizazioa albiste ona da. Langile batek errezago defendatuko ditu bere eskubideak, handik gertu deportaziorik ez badu, bere eskubideen urraketa gutxiago jasaten dituen bezala, etxegabe baten mehatxu ere bere gain hartzen ez badu. Bueno, hori da gaurkoan editorialak dakarna garan eta orain azalek dakarnaren berri. Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailak honako tartea eskaintzen dizu. Bain zuzen euskararen kontrako eskuhartze judizialen aurrean herritarrek irmo erantzun dute. Hala dio Garako titularra gaur eta argazki ere hori eskainia da Bilboko EHUko kampusean jendetza dagoela. Gauza bera berriak titularrak kasu honetan hala dio euskara desofizializazio bidean dela ohartarazi eta hori eragoztera deia egin dutela. Deian hain zuzen segurtasun eta barne sailek Labanen datuen sarbideen eta migrazioaren artean akordioa lortu dutela dio segurtasun batzordea izango dela aurki eta hori iragarri duela Zupiria. Deiaren titular bera, kasu honetan, Noticias de Gipuzkoak ere, alderaketa bakar argazkion dago. Esaterako deian, Bilboko Euskal Museoan ageri dira aurreskua dantzatzen, bertanko lagun batzuei eta Estatu Batuetatik, Hego Amerikatik eta Australiatik gurera etorritako diasporaren gazteak direla dio. Eta kasu honetan, Noticias de Gipuzkoan, argazkian Donostiako fantasiazko eta beldurrezko festivalaren aurkezpena Samantha Hudson ageri delarik. Noticias de Diario de Noticias Navarran, kasu honetan,
Erregularizazio prozesuaren ondoren, Nafarroan enpleguaren datuen errekorra apurtu dela dio, 323.000 lagunek kotizatzen dutela. Eta itxaropen gune elkarteko Sara Zanzageri da, Alboan Samuel eta Marcela Moreno Kolonbiarra dituelarik. Diario de Navarrak, El Correok eta El Diario Baskok titular eta argazki bera. Hiru eta argazkia Espainiako selekzioa da. Gola ospatzen ageri dira, 3 eta 0 irabazi dituela Australere. Eta titularretan dakarte, Guardia Zibileko zuzendaria inputatu dutela bere agenteen kontrako ustezko konspirazioa egotzita. Euskara belaunaldiak lotzen dituen hizkuntza da. Harremanak sortzen ditu, komunitatea egiten du. Euskararen etorkizuna gaur eraikitzen ari gara. Denon artean, euskararekin eta euskaraz jauzia ematen ari gara. Jauzia gara. Euskararen erabileran aurrera egiteko herri proposamena. Eusko Jaurlaritza, Euskadi berria. Bueno, asteburuan eta biharkoan zehazki abiatuko dira besteak beste Baionan Euskal Unibertsitatea, Udako Euskal Unibertsitateak antolatutako ikastaroak Euskal Irratietan horren berri ekarri dute. Udako Euskal Unibertsitatean Udako ikastaroak aipatuko ditugu, ostiraletik larun batera atelierak antolatzen ditu Baionan euskaraz. Zoin den ueuren filosofia, horretarazi behar da ere Baionan sortu zela Euskarazko Unibertsitatea bultzatzen duen egitura hau, hortaz mintzatzeko besteak beste gurekin dugu Oiana Zamponi Gale UEUko Ipar Eskolegiko Permanentea, egunon? Egunon, Kristof. Beraz, Baionaz gain, Iruñean, Eibarrean edo Usurbilean ere badira kurtsuak udantzear, lehenik zoin jenderi zuzenduak, zoin profileko jendea da? Beraz, ez da profil berezirik saiatzen gira publiko aski zabal bat unkitzen, baina egia da euskaltzale eta euskaldunei gehiago zuzendua dela gehienetan, deia gure ikastaro guztiak euskaraz egiten dirilako, naiz eta batzutan itzulpena jartzen aldugun, ala ere gure helburua, ueuren helburua da unibertsitatea euskaraz eta egikoia izan adin. Beraz, gure helburu nagusia horiek direnez, publiko aski zabal bati zuzenduak dira gure ikastaroak, eta gaiak aski hainitzak izan daitezke zientzien inguruan, euskararen inguruan, edo soziologia ahloan, zinez, beraz lankidetzan antolatzen ditugunez, pixka bat proposamenen arabera egiten da. Senditzen da, batzuenganik lotxa behar bada unibertsitatea itza hor baita eta kompleksu bat badela? Edo ez diteko, edo? Hori ez dakit sobera, pentsatzen dut batzutan jendeak unibertsitate hitza ikusten duelarik berdin beldur bat izaiten duela akademikoa den hori guztia, pixka bat bere tokia ez aurkitza, baina egia da ueun beti garatu dugula zinez helburua dira, zinez akademiatik etortzen diren ikerketa guzti horiek publiko zabalera transmititzea. Beraz, gure helburu nagusia hori denez, espero dut lortzen dugula publiko zabal bat biltzea eta beldur hori pixka bat desagertaraztea. Ostiral eta larun bateko eguner interesatzeko, ostiralean, herri zaintzailea helburu gaitzat hartu duzue, udalbiltzarekin partaidetzan, aurkezteko egun hori? Beraz, udalbiltzak garatu du 2024ko irailetik eta 2025ko uztaila arte, garatu du hausnarketa kolektibo bat, eta egin zaintzailearen inguruan. Beraz, egin zaintzaileak gai biziki zabala da, baina nola antolatzen den zaintza gure egietan. Eta haien helburua izan da lokaletik abiatzea, global eruntz joaiteko, eta zenta Euskal Herria beste tokiak bezala zaintzaren inguruko kezka horrekin ere ibiltzen da. Eta beraz, udalbiltzarekin lankidetzan antolatu dugu hori, zeren iparraldean sortu duten liburu suri hori, ez da oraindik aurkeztua izan. Beraz, helburua izan da ere landu duten hausnarketa hori publiko zabalari aurkeztea eta airedu konkretuak hartuz iparraldekoak eta ere pixka batek hegoaldekoak. Helburua izanen da zinez, nola ezan, jendea mintzaraztea eta pixka bat akademiatik heldu den liburuska hori bulgarizatzea eta publiko zabalera zabaltzea. Eredu konkretua, bez konkretuki adibide bat emaiteko? Beraz, konkretuki, adibidez lurzaindia edo lurjamak eramaten dituzten dinamikak, eran nahi du nola lurra zaindu, nola laborariak sustatu eta nola bizi laborariekin gaur egun adibidez. Me izan daiteke ere emaztearen inguruko
gaia, nola emazteak zaindu, gaur egun, eta gainea pilpilean den gai bat da, nola emazteak babestu bortizkeriaz, edo aurrak ere, gaur egun ere, Frantzian aldean tematika da, baina izan daiteke ere nola gure zaharrak hartatu, nola garatu egi bat, nun zahartzen algiren lasaiki. Nor mintzatuko da... Adibidez, Lujamaren izenean etorriko da Patxi Iriart. Gero izanen ditugu, adibidez, EHUko irakasle batzu, Andere Ohmazabal adibidez, baina gero, gure mai inguruan, Pasaiako udaleko gizarte langilea etorriko da, ditugu ere Ladisa Jozagarrai adibidez, berak ziburuko gaia aipatuko digu, eta saiatzen gira pixka bat denetatik edlu diren pertsonak biltzea, eta pixka bat zerbait zabal aurkezteko. Nezete horretan, ostiralean hasiko da hori? Beraz, hasiko da 9, gure ikastaro gehienak 9 aldera hasten dira. Beraz, 9 izanen da Etxepare lizeoan, egizaintzaileak, eta gero biharamunean aurkituko gira mediatekan aldiz, Baionako mediatekan. Pizkundeaz mintzatzeko? Hori da, gaur egun ikusten dugu, ez dakit jendeak segitu duen edo, baina Euskararen inguruan Euskal Kontseiluak garatu zuen pizkundearen gai hori, eta beraz maiatzekin lankidetzan, eta Jon Meren Txakatoje UEUko filosofia arloko arduradunak, garatu dute tematika horren inguruan egun erdi bat, jardunaldi egun erdi bat, eta beraz mediatekarekin lankidezan antolatzen dugu, eta helburua da ikustea kulturalki nola berpizten dugun gure kultura, gure euskara, gure hizkuntza, pizkundea izan zen garai batez, beraz 19. mende bukaeran edo hola, eta hor ikusten dugu behi bat heldu dela, eta behar bat badela gure hizkuntza eta gure kultura berpizteko edo bederen berrabiarazteko. Hala, zenta eskual kultura inaugusi zuen pizkundeak erranduzun bezala. Hori da. Eta helburua, filotxokok ere garatu du jardunaldi hori, eta helburua da zinez, pentsatzea nora joiten giren, eta zer gaitik baden berriz berpizkunde hori. Pizkundeaz mintzatzeko larun batian, horre nor mintzatuko da? Hitz eginen duten artean, beraz badugu Mikel Aizpurua, bera historia garaikideko katedraduna da EHUn, eta berak pixka bat Euskal Herriko historia ipatuko digu, eta pixka bat nola pizkunde hori nola pizten alden kultura bat edo suspertzen alden. Gero ondotik izanen dugu Laura Mintegi-Lakaja, bera idazlea da eta hizkuntza eta literatura didaktika saileko zuzendaria da ere. Pizkundeari begira literaturan nola aipatzen den erranen digu. Eta gero ere Marcos Zapiain Agirre, filologia eta filosofiako irakaslea, eta bukatzeko Lucien Etxezarreta eta Eduardo Podakak eginen ditugute agor. Ipar Euskal Herrian, goi mailako ikasketa guti badira euskaraz, utxune hori betetzerat heldu da UEU? Itxaiatzen gira, gure helburua da zinez guk dena euskaraz emaiten dugu albezain bat, noiztenka aldibereko itzulpena jartzen dugu, adibidez egizaintzaileen kasuan badakigu etorriko direla beste pertsona batzuk, beraz, hor aldibereko itzulpena jarri dugu plantan, baina gure helburua da zinez unibertsitatea euskaraz egitea. Eta gainera aurtengo udako ikastaroen nola ejan tematika handia da euskararen tokia ikerkuntza mailan, akademia mailan. Badakigu, Ipar Euskal Herrian uste dut ejan dezagun badela euskal ikasketak segitzeko aukera euskaraz, naiz eta badituzten beste gai asko frantsesez sartzen direnak. Beraz gaur egun Ipar Euskal Herrian ezin da euskaraz segitu zure ibilbide unibertsitarioa. Beraz, UEUrekin saiatzen gira pixka bat hori tapatzen edo nola ejan betetzen utxune hori, zeren eta saiatzen gira beraz UPPA eta beste unibertsitateekin lankidetzan gauzak garatzen, Ipar Euskal Herriak ere izan dezan bere euskarazko unibertsitatea. Urtean zehar eta horrekin bukatzeko bestelako hitzaldiak antolatzen dituzue, zoin gaiez eta zer sikatzen duzue?
Beraz, bai, udako unibertsitatea balin bagira, udan dugu gure nola ejan puntu handiena eta hor ditugu gure ikastaro gehienak. Urte osoan zer saiatzen gira ikastaro jardunaldi edo hitzaldiak antolatzen. Iparraldeari doakionez, gure helburua da zinez ikerle euskaldunak batzea, beraz horren inguruan eta publiko zabala ere unkitu nahi dugu, beraz sehaskarekin lankidetzan hitzaldi zikloa garatu dugu, beraz 3 hitzaldi egin ditugu momentuko eta behitzasiko gira sartzen, hor zinez gehiago ziblatzen ditugu euskal ikasketak segitzen dituzten aurren burasoak, baina ez bakarrik eta momentuko hartu gira ez direla baita ezpada horiek etortzen, baina interesatuak diren pertsonak. Eta gero, badugu ere, beraz, akademiatik tertarika, hor zinez liburu aurkezpenak garatzen ditugu, eta hori Eusko Ikaskuntza Iparralderekin lankidetzan antolatzen dugu. Mentan antolatu dugu, adibidez, etxearen korapiloaren inguruko liburuaren aurkezpena. Beraz, hor ere, UEUk argitaratzen dituen liburuen aurkezpenak dira, beraz, hor saiatzen gira ere divulgazio lan bat egitea. Eta gero gure gunetik, Baionatik ari girenez gunetik, kafe on garatu dugu, eta hor ikerle gazteak ziblatzen ditugu, eta haiekin, beraz, saiatzen gira beti kazetari bat jartza haiekin, eta pixka bat topaketa moduan gomintatzen ditugu beste ikerle gazte batzu, eta beraz, gazte batek aurkeztuko du lantzen duen gaia, edo jada landu duen lan bat, eta gero ondotik eztabaida tipi bat sortuko da ikerleen artean, eta biziki aberasgarria da, zeren hor jendeak filtrorik gabe hitz egiten du, eta biziki aberasgarria izan da egin dugu bat Madi Quintanarekin, eta super interesgarria izan da, eta datorrena ikastaroetik antolatuko dugu, beraz ostiralean 6etan txilgunetik. Oiana Zamponi Gale, mila esker. Mila esker zuri. Bueno, zeska ipatutu besteak beste Baionako UEUren ikastaroen baitan, zehazkan aipatu genizuen aldaketak datozela eta tartean Urgorostiagak urte askotan bertan izan duen, ikastolen Ipar Euskal Herriko Federazioan izan duen zuzendaritza kargoa utzi egingo duela. Beraren gana jo dute. Urgorostiaga 18 urte eman dituzu Sehaskako zuzendari gisa, eta zure postua beraz utzi duzu, etapa baten bukaera iritsi da, egunon? Bai, egunon. Bai, egia egan, beraz, aste honetan finitzen dut, eta bihotzean simiko handi batekin utziko dut Sehaska. Eta, egia egan, azken egun hauetan, hainbat jendek eskertza mezuak bidaltzen dizkit, edo mailak, edo WhatsAppez, edo EHZ-etan gurutzatu ditudanak. Eta, benik den jende guzioiek eskertzen ditut, konfiantza egin izaganagatik, azken finean 18 urte bizitza bat da. Eta izan Sehaskako langile, irakasle, ikastoletako buraso, horiek dira Sehaskaren magia egiten dutenak, eta nik ez ditut sekulan aski eskertuko. Ikasle bezala ere hasi ziren, azken finean Sehaskan bizpahiru urtetatik barnean izan zira, pentsatzen dut egitura handituz joan dena inean ere, ez dela egunero simplea olako egitura bat kudeatzea, nola egiten da azken urtetan, pentsatzen dut ikasi duzula hainitz erakutsi duzula, bilakara hori nola ikusi duzu? Bai, Sehaskan hasi nintzenean, zuk egin duzu ikasle ohia naiz, eta azken finean Obelix bezala lapikoan erori nintzen, nire ama ere izan baitzen lehen erakasleetari, eta Sehaskako batzordera egilean ere izan baitzen. Baina, azken urteetan, beraz, Sehaska 2008an zuzendari gisa hasi nintzenean 2004 ikasle ziren, hor 4.800, beraz, 4.300, kasik doblea, eta egia jan 13 ikastolaren sojera lagundu dut, kasik ikastola guziak behitu ditugu, hor gelditzen zaizkigu bizpahiru, azken negoziaketetan ariginak behitzeko. Beraz, ustut baldintza honetan uzten ditu da ikasleak, erakasleak, eta zinez sekulako indaja bada, sekulako lana egiten da, elkartasun katea bat da Sehaska, eta belaunaldiak pasatzen dira, eta geroz eta indartxoago girela pentsatzen dut. Zuretzat azken edo 18 urte hauetan,
duzun oroitzapena hola zerbait zinez garrantzitsua izan dena zuretzat lorpen gixara edo zerra baduzu zerbait berezirik azpimarratzeko? Niretako azken finean sehaska izan da bilbide logiko bat, ez? Lehenik 15 urtez kazetaritzan aritu nintzen, lehenik Euskaldunon egunkarian, eta gero Le Journal du Pays Basque sortu ginuen. Frantsesez zen, baina helburu nagusi bat zuen, zen garai hartan Euskararen kontrako diskursoak isilaraztea, eta ustut hori lortu ginuela, eta azken 18 urteetan egin duguna da, Euskararen kontra ez izaitetik Euskararen alde egitera. Eta hor urrats handiak eman ditugu, kolektibitate ezberdinak Euskararen alde ezagri ditugu, azken adibidea da azterketen gaian, neok pentsatzen ez zuena, azterketen inguruan erri guziek bat egin dute, hau batez ari dira oraino ere bozkatzen azterketak euskaraz izan daitezen, eta uste dut azken finean estatua isolatu dugula gai hortan, eta estatuan berean ere molak legeak, guk bultzatu ginen molak legeak, erakusten du estatuko aparatuak baizik ez direla gelditzen hor isolaturik euskararen kontra, egan nahi baita Kontseilu Konstituzionala, prefeta eta akademia ikuskari ezberdinak, beraz irabazten ari giren gauza bada. Zailtasunetan erran daiteke azkenean sehaska beste hainbat egitura bezala handituz joan den heinean masina handia bilakatu dela eta kudeatzeko eta lan egiteko horrek konplikatzen duela egoera? Bai, dudarik gabe, sehaskako zuzendari da egunean 24 horren eta astean 7 egunez aritzea da, beraz hor pixkat hartuko dut. Baina izigarria da magia bat bada hor, nola jendeek eien aujak emaiten dituzten ikastoretan, baita ere frantses jendeek, ez dakitenak euskararik, erabakitzen dute eien aujei transmititzea, eiei transmititu etzaien hizkuntza bat, eta uste dut hori izigarria dela ze indar egiten den, eta hortik ere segitu behar dugu, sehaska handitzeko, euskara zabaltzeko, gure helburua baita euskara gizartearen ehuneko euskara jakin dezan. Hainbeste urtetan ezagutu dituzu elkarte, erakunde, hautetsi, politikari, jende biziki ezberdinak, bai iparraldean, bai Euskal Herri osoan, eta haratago ere, hortarako ere balio du sehaskak harremanak saretzeko? Bai, eta banituzke 1000 anekdota, baina mikroan ezin direnak kondatu, beraz geroxago kondatuko ditugu, kafe baten inguruan. Baina bai, eta sehaska instituzio bat bilakatu da, eta Euskal Elkargoaren sojeran ere Garapen Kontseiluan kide aktibo bat izan zen sehaska, Pascal Lindo lehendakari zela, eta ustut Euskal Elkargoaren sojeran ere eragina izan duela, Ipar Euskal Herriaren instituzionalizatzean, eta euskara ofizialki onartze hortan, beraz aktore biziki garrantzitsua da, instituzio bat bilakatu da sehaska ere, baina ez luke biztan dena bere oinarriak ez ditu antzi behar, euskararen aldeko egitura militante bat dela sehaska. Hor da ere, konfederazioaren baita sehaska ere azaroan iragarria den manifestaldia beste urrats bat izan daitekeena euskararen ofizializazioaren edo koofizializazioaren bidean. Bai, eta egiten nuen bezala, azken finean estatua dugu azken finean orain parean, argikia agertzen da, hemengo bai erriko hautetsi edo parlamentariek eta denek sustengatzen baitute euskara, eta euskararen ofizialtasunaren aldeko urratsak emaiteko pres baitira, baina gelditzen dira estatuko egitura hoiek, egitura zaharkitu hoiek, beste mende batean kokaturik gelditu diren hoiek, beraz, azaroaren 21 milaka jende baldin bagira, lortuko dugu jende horiek ere mugiaraztea. Zer eginen du Gorostiagak hemendik goiti? Galdera ona, nik ere espaitakit, beraz, edo errikintzaren inguruan lan bat atxeman eta orain arte bezala segitu, edo lan ahunt bat atxeman, eta buruan ditudan hainbat proiektu biziarazi edo sortu. Oino ez dakit, orain uda goxo bat pestarik pesta pasteko goa dut, eta irailean ikusiko zeiten dugu. Hala ere, sehaskako guraso izaten segitzen duzu? Eta bai, oino azken 3 urteak gelditzen zaizkit, bada 20 urte baino gehiago guraso naizela sehaskan, beraz, azken 3 urte horiek ere gozatzeko xedearekin. Ur, mil esker gurekin egonik eta bideon. Mil esker eta zorionak ere Euskal Irratiek egiten duzuen izigarriko lanaren dako eta zuen beharra dugu. Mil esker.
Bueno, azken minutu hauek Iker Gurrutxagarekin egingo dugu, hain zuzen ere, egunerako abesti proposamena ere bidali digulako Ikerrek. Egun hon entzule, egun hon ekipo, urteko azken tertulia, ikasturteko azken tertulia, denboraldia amaiera gaur, eta ez naiz bat ere originala izango akaso, baina, proposamen bat egingo dizuet zuei. Gaur azkena izan da, egingo aldugu ostiraltxo. Bari, iguntzo eta belokiren kantuak dion bezala. Ostiraltxo, 3 lautrago eta 2 pintxo. Zergatik ez? Ale ba! Ondo bukatu eguna, ondo bukatu astea guztiok, eta asternetik aurrera, kosta la kosta, ondo izan. Gero arte! Ostiraltxo! Ostiraltxo! 3 lautrago eta 2 pintxo. Ostiraltxo! Ostiraltxo! Un blemble, ez edan gehitxo. Astelenak inabiatzen da, aste guztiko saioa, umeak lana kompromisoa, estresaren erioa, aldatan gora ezinera manekearen garraioa, kostata baina netorri zaigu ostirala arraioa. Ostiraltxo, ostiraltxo, 3 lautrago eta 2 pintxo. Ostiraltxo, ostiraltxo, un blemble, ez edan gehitxo. Aste osoa pasa hoidegu, bainigo bera ez duan, ostiralak irri egiten du gure kopeta bestuan. Umeak plazan libren utzi eta garagardoa eskuan, etxera ere juan gintezke, baina ezin gera juan. Ostiraltxo, ostiraltxo, 3 lautrago eta 2 pintxo. Ostiraltxo, ostiraltxo, un blemble, ez edan gehitxo. Ostiraltxo, 3 lautrago eta 2 pintxo. Ostiraltxo, ostiraltxo, un blemble, ez edan gehitxo. Ostiraltxo, ostiraltxo, 3 lautrago eta 2 pintxo. Ostiraltxo, ostiraltxo, un blemble, ez edan gehitxo. Zenenak ere okertzen direnean, nola ulertu gizakia, nola zetxi handik eriontan, begiak zabaltzean,
ezer ez ikusten dela. Zein gogorra den egun bereizea, laster bida aurkitzea, arriskutsua izan ohi da, nola jauzi sistema hontan, zuloraino barneratzean, zaborraz gaituzte, bete ohargabean. Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Milaka lagunek euren haserrea agertu dute Euskal Herriko Unibertsitatearen kampusetan justizia euskararentzat, euskara guztiontzat lelopean antolaturiko elkarretaratzeetan, Bilbo, Donostia, ala Gasteizen. Hezkuntzara hedatu zaigun honetan, abagune berri bat zabaltzen da euskarazko ikasteredu orokortuaren norazkoan eragiteko. Eta horretarako deia... Oñatzaizpuru, egunon? Egunon Pegi eta entzule guztia, bai, bertaratu direne botere judizialaren oldarraldia eta euskararen gutxiespen sistematikoa salatu dute eta hizkuntza ereduen sistema gainditu eta ikasle guztiak berdintasunean euskararen jabe egitea bermatuko duen euskarazko ikasteredu orokortuaren alde egin dute. Bai, bueno, erabakiak badatoz, ez? Euskarak oldarraldi horren barruan, ez, ja erabaki batzuk ikusten ari gara, eta nik uste honek beste marra bat, ez? Marra gorri bat edo jarri doala, eta uste dut hau ez badugu erantzuten hau aurrera jun lehikela, eta nik uste argi esan behar degula. Gogoratzen hasieran pixkat humoretikan edo hartzen zula, ridikulo iritzen zelako, euskara maila gutxiegi dakan pertsona batek exigitzia, aldaketa batzuk egotia hezkuntza sistema osoan. Hoxen, pixkat borroka bezala dela, eta azkenean guzti zeraso bat izan dela euskaran. Gazako genozidioa 1000. Egunera heldu denean, Donald Trumpek ezarritako batzordeak unruak kendu eta palestinarrentzako kontzentrazio esparruak ezartzea aurreikusi du. Hildakoen konpura 73.000 lagunetara iritsi da jadani genozidioan. Hauetako 21.000 aurra dira eta 1000 inguru jaio berriak. Identifikaturiko hildakoa dira, baina The Lancet aldizkari medikua baieztatu du zeharka hil diren pertsona kontuan hartuta, hildakoen kopura 124.000 pertsonetakoa izan daitekela. Uste da, erekinen hondakinen azpian 9.000 eta 500 bat pertsona gelditu direla. Eta gure mugetatik kanpo ere esango dugu, armadako generaloia eta europarlamentaria den Roberto Banakik Italian Giorgia Meloniren koalizioarekin apurtu eta orain alderdi ultrago bat sortu du. Futuro Nazionale izenekoa, momentuz badirudi inkestetan aldeko dezente lortu dituela eta hauteskundeak aurreratzeko aukera geroz eta errealagoa da. Ertzaintzaren barne gaietarako buruzaitzak hilabete baino gehiago drama sare sozialetan agente batek zabalduriko argitalpen bat ikertzen. Hala da, bai, argitalpen horretan ertzaintzaren auto bat agertzen da Ondarroan euskal presoak Afrikara ni olvido ni perdon edota stop ciervos trolarekin.
Argitalpenaz galdetuta segurtasun sailburuak erantzun du barne gaietako buruzagitzak ikerketa hasi zuela 2026ko apirilaren 27an eta abian jarraitzen duela. Eta bestelako kontu polizialetan ere esango dugu, Santiago Pedraz epaileak Mercedes González Guardia Zibilaren zuzendari nagusia eta Manuel Llamas Guardia Zibilaren buruzagi gorena inputatu ditu leire auziaren arabera. Donostian berriz, Leitxarreriak saltzeko denda bateko 22 urteko jabea espetxera bidali du epaileak adin txikiko bati sexu eraso egitea gotzita. Pasaden astean atxilotu zuen ertzaintzak erasotzailea birritan adin txikiko bat bere Leitxarreria dendan sexualki erasotzegatik. Dendan frogak bildu eta epailearen aurrera eraman eta honek kartzelara bidali du. Ertzaintza dei egin die herritarrei ikerketak zabali jarraitzen baitu eta biktima gehiago egon daitezkela uste baitu. Kartzelara bidaliteko 22 urteko erasotzaileak sexu erasoengatik aurrekaria zituen. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafikoaren egoera aipatu horretik ere gogora ekarriko dugu 90 urteko gizon bat zauritu dela ostegun honetan Zestoako adinekoen egoitza batean izandako sutean, suhiltzaileek eta segurtasun sailak jakitera eman dutenez. Erredurekin zaurituriko egoiliarra Donostiako erietxera eraman behar izan dute, adinekoen egoitzako gainontzeko erabiltzaileak terrazan konfinatu dituzte prebentzio neurri gisa. Sutea batez ere egoitzetako gela bat eragin dio eta nahiko azkar hartu dute kontrolpean. Orain bai, orain aipatuko dugu errepidetan ea jazoerarik edo badagoen oinatz. Momentuz nahiko lasai daude errepideak, beti ere ordu honetan ohiko lekuetan autopilaketak dira, baina ez oso garrantzitsuak. Ados, seguraldiari dagokionez esango dugu, eguna lainotxu hasi dugula, baina Araba Bizkaia eta Gipuzkoan sekula izandako ekainik beroena izan dugu 1900 eta 70 urtetik Euskalmeten balantzearen arabera 2022ko eta 2023ko errekorretan erregistraturikoa baino 0,6 gradu zentigrado gehiago izan dira Euskal Autonomia Erkidegoan, temperatura altu ez gain, hilabete hau 21. mendeko lehorrenetakoa izan dela ere adierazi dute. Bau izpide, eguraldiaren xetasunak ere eskainiko dizkigu Iker Ribarluzeak. Oso antzeko eguraldiarekin jarraituko dugu ostiral honetan ere. Zerua hodeiez estalirik agertuko da Kantauriar isurialdean goizean eta oraindik ere ez da baztertu behar hemenka euri txiki pixka bat egitea, naiz eta lautanta izango diren eta gehienean ateri eutxiko dion. Ego isurialdean aldiz, Araba eta Nafarroa erdialdean hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira, baina pixkanaka ostarteak zabalauak egiten joango dira. Ego isurialdean aldiz, giro eguzkitsua izango da. Arratsalde partean ipar isurian hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira, baina hodeiak nagusi izango dira eta orokorra mintzat ez da espero eguzki tarte askorik izaterik ere, ego isurialdean aldiz eguraldi eguzkitsua nagusituko da eguna amaitu bitarte. Haizeak iparraldetik jo du berriro ere eta arratsalde partean oraindik ere bolada zakar batzuk utziko ditu Nafarroa erdi eta hegoan. Temperatura minimoek antzeko eta maximoek ere antzeko jarraituko dute, minimoak 15 eta 20 gradu bitartean arrendituko dira. Maximoak ipar partean 22 eta 24 gradu bitartean eta ego isurian 24 eta 33 gradu bitartean, temperatura maximoetan freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz herriberan. Joarra Aizpurua teknikan, uztailak 3 da ostirala. Informazioaren aria. Elkarretaratze jendetsuak burutu dituzte Euskal Herriko Unibertsitatearen kampusetan USAParen testuinguruan euskarari egin zaion erasoa dela eta kontseiluak jendetza batu du ikaslez gain baita guraso irakasle eta herritar soilak ere oldarraldiaren kategebegi berritzat jotzen dutenaren auziaren arira. Justizia euskararentzat, euskara guztiontzat lelopean 3 elkarretaratze burutu dituzte Bilbo, Donostia eta Gasteizko kampusetan. Bertaratu direnek botere judizialaren oldarraldi eta euskararen gutxiespen sistematikoa salatu dute eta hizkuntza ereduen sistema gainditu eta ikasle guztiak berdintasunean euskararen jabe egitea bermatuko duen euskarazko ikaste eredu orokortuaren alde egin dute. Euskara larrialdian dagoen honetan normalizazio eta bizi berritzan aurrera egin dela esan dute. Oldarraldia hezkuntzara hedatu zaigun honetan abagune berri bat zabaltzen da euskarazko ikaste eredu orokortuaren norazkoan eragiteko. Eta bertan, mobilizazio horietan ere, Idurre Eskizabelek hitz hartu du. Euskararen normalizazioaren kontrako oldarraldiaren beste agerraldi baten aurrean gaudela. Sakoneko arazo bat ere badago, eta da, kontseilutik aspalditik esaten ari gara, A eta B ereduek ez dutela beren helburua lortzen Euskararen irakaskuntzari dagokionean. Alde horretatik,
milaka ikasleren eskubideak urratzen dira, etzaielako ematen euskaraz jabetzeko baldintzarik eta hezkuntza kurrikulumean eta hezkuntza legean jasotako printzipioetara iristeko baliabiderik. Mobilizazioa txikimendu eman dioten eragileak izan dira ELALAB eta Esteila sindikatuak, Euskal Herriko ikastolak, BIGE, Denon Eskola Federazioak, IAS eta IKAMA ikasle antolakundeak eta EHUren Leioako, Gasteizko eta Donostiako kanpusetako euskara taldeak. LAB sindikatuko Garbin Aranburu entzungo dugu. Selektibidadearekin gertatu dena, euskararen kontrako oldarraldiaren baitan ulertu beharra daukagu. Zentzu honetan, Eusko Jaurlaritzaren jarrera arduragabekeria dela iruditzen zaigu. Hezkuntza sistemak zuloak ditu ikasleak euskalduntzea. Eta Naiz Irratiak ere lekuan bertan jarraitu ditu Donostiako protestak, lehen hezkuntzan jarduten duten profesionalak dira, Amaia Arrizabalaga eta Itsas Neolane. Bai, erabakiak badatoz, ez? Euskarak oldarraldi horren barruan erabaki batzuk ikusten ari gara, eta nik uste honek beste marra bat, marra gorri bat edo jarri doala, eta uste dut hau ez badugu erantzuten aurrera jun lehikela, eta nik uste argi esan behar degula. Bainat Felipe Euskaltzela eta etorkizuneko irakasle bezala ere joan da protestara. Gogoratzen hasieran pixkat humoretikan edo hartzen zula ridikularitzen zelako, euskara maila gutxiegi dakan pertsona batek exigitzia aldaketa batzuk egotia hezkuntza sistema osoan, eta gero entzun denean, ikusi denean hoi aurrera joan dela, larritasun osoz bizi nuni bintzat egoera. Eta Katxalin Arizmendi berriz bera bastandarra da, eta bera ere irakasle izateko ikasi du euskaraz. Hoxe, pixkat borroka bezala dela, eta azkenean guzti zeraso bat izan dela euskaran etorkizunerako. Eta testuinguru honetan ere, Argine Elorriaga Usapeko euskarazko azterketaren zuzenketan parte hartu duen irakasletako batek berretsi du Radio Euskadin sistema oso bermatzailea dela eta ziurtatu du 0 batez ezik nota baxuagoa ere atera daitekela naiz eta sistemak hau ez duen zenbatzen. Es posible llegar a un 0 y es posible llegar a una nota de -0. Lo que pasa que el sistema no recoge notas negativas. Zuzentzaileen izen ona zikindu duen polemika eta eskuartze judiziala deitoratu ditu. Egoi Balategi. Angerine Elorriaga EHUko irakasle eta unibertsitatean sartzeko probako euskara azterketaren zuzentzailea da eta erraza izan ez den arren hedabideetan hitz egitea erabaki du esan diren gauzetako batzuk gezurtatu eta berak ordezkatzen duen zuzentzaileen kolektiboaren izen onari egindako kalteari aurre egiteko. Que lo hacemos porque queremos de manera voluntaria y asumiendo en todo momento y conociendo en todo momento la situación del alumnado para, en mi caso, ayudarles, acompañarles, apoyarles en todo el proceso, porque además de corregir cuidamos los exámenes y estar en un momento muy delicado, muy importante en sus vidas, que a mí me apetecía muchísimo estar y que ha sido una experiencia muy bonita, pues hasta que ha pasado todo esto y a partir de ese momento, pues yo particularmente lo he empezado a pasar muy mal. Une oso zailak pasatzen ari dela dio eta zuzentzaileen kolektiboaren defentsan hitz egiteko beharra sentitu duela. Zehatz-mehatz azaldu du zuzentzaileak euskarazko azterketak 2 zati zituela testu bati lotuak. Lehenengoak 5 puntu balio duenak testuari buruzko 4 ulermen galdera zituen, testuaren laburpen bat egitea eskatuz 60 hitzetan eta testua esaldi batean laburtzea. Gainera, testutik ateratako sinonimoei buruzko ariketa bat zegoen eta 5 aditzen eraldaketari buruzko ariketa gramatikal bat. Bigarren zatiak 4 puntu balio zituen idazketa bat zuen, testu nagusiarekin lotu beharreko 2 aukerekin. Osakidetzaren kanpaina bat edota bertso bat. Zuzenketari dagokionez zehaztu du ortografia akatsengatik 2 puntu ere kentzitezkela eta azterketa luzea zen. Gainera puntuak galtzitezken ariketa bakoitzean eskatutako gutxineko hitz kopurura ez heltzeagatik. Batez ere idazketan 180 hitz eskatzen dira eta 148 baino gutxiago dira 2,5 puntu arteko puntuazioa dutela. Egitura jakin bat bete behar dela azpimarratu du eta hala ez egitekotan horrek ere puntuazioan eragiten duela. Zuzentzaileek 0 atera zuten ikaslekiko gogorregi jokatu dutenaren akusazioaren aurrean hauxe du esateko Elorriagak. Entonces, es cierto que aplicamos los criterios con rigor y aplicamos los criterios como a mí en una reunión previa a la PAU me indicaron desde la organización, que nos dijeron, jokatu zabal. Antolakuntzak ezarritako zuhurtz irizpideen arabera jardun dutela esan du. Zalantzazkoak diren kasuetan gainera,
ebaluaziorik onena eginez ikasleentzat. Hala ere, nota horiek atera dituztenen kasuan, akatsen zerrenda luzea zen, eta kasu bat baino gehiagotan azterketako zati batzuk bete gabe zeuden. Zuzentzaile batek ebaluatzen ari den ikasleen jatorrizko ikastetxea zein den jakiteko aukerari dagokionez, honako abadierazi du. Etzaiela berariaz jakinarazten zein ikastetxe zuzenduko duten. Polemika antzu baten aurrean daudela uste du Elorriagak eta eremu geografiko oso txiki batera mugatzen dela guztia. Todo lo que está pasando es bilbaocentrista, es decir, es algo que solamente le compete a la gente que vive en el Gran Bilbao y conoce, interpreta y sabe entender la gente que vive en el Gran Bilbao. Mis amigas de Donosti no entienden qué está pasando. Hori dela eta auzia, Bilbo zentrista dela kritikatu du, Bilbo handian bizi den jendeari bakarrik eragiten dien afera delako. Bain zuzen, Euskal Herriko Unibertsitateak jada jakinarazi die euskara frogautsezko kalifikazioekin gainditu ez zuten ikaslei, beraien notak zuzendu dituztela, Bilboko 5 epaiketegiren ebazpena beteta. Ikasle horietako batzuen abokatuak Europa Presi egindako adierazpenetan azaldu dutenez, unibertsitatearen jakinarazpena jaso dute eta bertan esan dietenez, autoak betearaziz, unibertsitatean sartzeko kalifikazioa jada kalkulatu dira euskara eta literatura 2 irakasgaian lortutakoa aintzat hartu gabe. Eta testuinguru hone eta jazuera honen testuinguru politikoan berriz, Joxarra Bengoetxearen aurka esandakoa zuzendu du Joseba Diez Antxustegi Euskal Alderdi Jeltzaleko bozeramaileak. Jeltzaleak atzera egin du, etzela ongi azaldua esanaz, hanka sartu duela onartu du eta pribatuan barkamena eskatu duela Joxarra Bengoetxeari. Zer dela eta zuzenketa, Kope irratikatean EHUko errektoreari egurra eman zion, kontu eskagartu zen, etzela gardentasunez jokatzen ari aditzera emanez. Al rector hay que pedirle transparencia, es que no sabemos quién conforma el tribunal, con qué criterios, así que le pedimos transparencia al rector. Beste azterketak zuzentzen dituzten epaitegiak osatzeko ardura bakarra EHUrena dela aditzera eman zuen Joseba Diez Antxustegik, Lakuako gobernuak ere horretan parte hartzen duela alboratuz. Informazioaren aria. Goizeko 8 eta laurden, Gazako genozidioa 1000. egunera heldu denean Donald Trumpek ezarritako batzordeak unruak kendu eta palestinarrentzako kontzentrazio esparruak ezartzea aurreikusi du. Eguneko genozidioaren ostean txikituta geratu da Gazako zerrendaren 80%. 223.000 tona lehergailu erabili dituzte eta Israelek kontrolpean du Gazaren 80%. Hildakoen kopurua 73.000 lagunera iritsi da, hauetako 21.000 aurra dira eta 1.000 inguru jaio berriak. Hauek identifikaturiko hildakoa, baina The Lancet aldizkari medikoak esan du, zeharka hil diren pertsonak aintzat hartuta hildakoen kopurua 124.000 pertsonakoa izan daitekela. Uste da erekinen azpian oraindik 9.500 bat pertsona daudela hilotz. Hain zuzen, suetenak ere ez du askorako balio izan eta aurre ikusitako egitureak genozidio indartzeko besterik ez dute balio izan. Meni aztertzeko Donald Trumpen bake batzordeak ezin izan du prozesuaren lehen fasea bera ere bermatu. Pixkanaka atzerantz egin beharrean, Israelek Gazan duen kontrola zabaldu egin du, soilik laguntza humanitarioa daramaten kamioi erena sartzea baimendu baita. Suetena indarrean denetik 1000 palestinar hil dituzte. Gainera, biziri jarraitzen dutenentzat Hamasen gandik kanpo diren babesleku humanitarioak izeneko kontzentrazio esparruak aurrekusi dituzte, kontrol militarra, zaintza elektronikoa eta biometrikoa aplikatuko dituzte oinarrizko hornigaia jasotzeko. Horretarako, unruak ez duela lekurik Gaza berrian esan dute. Eta gutxienez 6 hildako eta 22 zauritu zenbatu dituzte Damaskon Sirian izandako atentatu batean. Bomba bat jarri dute justizia jauregiaren alboan den kafetegi batean. Maher Marwan, Damaskoko gobernadoreak azaldu du ikerketaren bitartez xehetasun gehiago ezagutuko dituztela eta siriar odola isularazi dutenek zigorra jasoko dutela. 2015 urtera atzera egin behar da antzeko atentatu bat topatzeko. Orduan, Saraya Ansar al-Sunna talde jihadistako 25 hildako eragin zituen atentatu aldarrikatu zuen, hala ere agintariek Estatu Islamiarrari egotzi zioten erasoa. Gaur egun berriz, zelulak mantentzen ditu ISISek eta egungo agintarien aurkako erresistentziara deitu dute hauek. Erregimen berria guztiz zatitua den herrialde baten gainean eraiki da Israelgo okupazioa barne duena. Horiek hala, estatu buru bihurturiko Ahmad al-Shara jihadistak parlamentuko 70 diputatu ere hautatu ditu herritarren parte hartzerik gabeko hauteskunde batzuen ostean. Informazioaren aria.
Gaur ere ertzaintza albiste dugu izan ere bertako barne gaietarako buruzagitzak hilabete baino gehiago darama sare sozialetan agente batek zabalduriko argitalpen bat ikertzen. Bertan, ertzaintzaren auto bat agertzen da, Ondarroan, euskal presoak Afrikara, ni olvido ni perdón edota Stop Ciervos traolarekin besteak beste. Bueno, azken traola honek Stop Ciervosek ertzaintzaren kide askok oraindik ere ezkerra bertzelarekin lotzen dituzten polizia edo hautagaiei egiten die erreferentzia. Orain deitzen baitiete subiranismoarekin lotzen dituztenei modu iraingarrian. Hala ere, Warriorers erabiltzaileak egindako argitalpen kutsu iraingarri arrazista eta indarkeriaren aldekoa zuten. Dezentetan aipatzen dira esaterako gomazko pilotak. Argitalpenaz galetuta segurtasun sailburuak erantzun du barne gaietako buruzagitzak ikerketa zizuela 2026ko apirilaren 27an, pentsa 2 hilabete pasa dira eta oraindik abian jarraitzen du ez dakite nork idatzi duen hori. Eta Josu Urrutikoetxea bere kontrako azken auzitik absolbitu egin du Parisko epaitegiak. Alabaina, garaian onarturiko espainiaratzeko euroagindua 10 eguneko denbora tartean indarren jarri eta edozein momentuan egin dezake kanporatzea. Elkarretaratzea burutu dute Donibane Loitzunen errepresioaren aurka. Gotxa 2011 eta 13 urtean izandako ekintzengatik epaitu izan zen, udaberrean egin zioten bigarren auzian leporatzen zioten argitzeko Espainiako entzutegi nazionalanari informazio eskatu zioten. Zehazki Urrutikoetxea apirilean epaitu izan zen Parisen, 2002tik 5 bitartean etako kide izan zen edo ez aztertzeko bertan, fiskaltzak 75 urte dituen euskal militatearentzat 5 urteko kartzela zigorra eta Frantziar estatutik betiko kanporatzea eskatu zuen. Uztailaren 2 honetan Parisko dei auzitegiak erabakia jakitera eman du. Urrutikoetxea errugabe jodu gauzakala auzitegitik libre atera da ugako militantea, baina egoera zaurgarrian dago. Ben Frantses estatuan zabale dituen auziak amaitutan, Frantziar justiziak bere kontrako euroagindua jada onartu duenez, Urrutikoetxea espaineratu dezakete berehala. Ebazpena plazaratu eta hemendik 10 egunera izango da irmoa eta handik aurrera edozein momentutan gertatu daiteke kanporatzea. Donibane Loitzunen Urrutikoetxearen kontrako sorgineiza salatu dute kontzentrazio bidez, bere kontrako auzi bidea lekuz kanpo dagoela esan dute, bide beretik EH Baik ere oharra kaleratu du protestarekin batekin ez eta presondegiak usteko garraia dela esan du eta ez betetzekoa. Ego Euskal Herrian ia 75.000 migratzailek eskatu dute Espainiako gobernuak eskainitako ezoiko erregularizazioaren onuradun izatea. Eskatzaile gehiena Kolonbiatik etorritako pertsonak dira eta ostera Marokotik ala Venezuelatik. Espainiar estatuko gobernuak Euskal Autonomia Erkidegoan duen ordezkaritzak zehaztu duenez, eskaera hauen erdia baino gehiago Bizkaian erregistratu dira. Ia 29.000, Gipuzkoan 12.000 bat pertsonek eta Araban berriz 8.500, 14.000 eskari berriz izan dira Nafarroan. Lab sindikatuak lan istripularriak zigor epaitegietara eramango ditu enpresen impunitatea bukatzeko. Aranoko zerrategi baten gertaturiko ezbeharra da estrategia berriaren lehenbiziko kasua. Enpresei merke ateratzen zaiela langileen eskubideak urratzea eta zigorbidea jorratzeko asmoa dutela esan du Labek lan eskubidea zapaltzen dituzten enpresariei. Aranoko kasua ekarri dute horren adibide eta horrekin hasi dute ekimena. Aranoko Maderasen General Justan izan zen istripua, langilea migrantea zen, kontraturik eta segurtasun neurririk gabe ari zen. Enpresako arduradunek laguntziari uko egin zioten, egoera txarrean zegoen zerra batekin istripua izan ondoren eta hala beste lankide batek eraman behar izan zuen ospitalara. Isilik mantentzeko diru ere eskaini zioten. Langilea babesgabe geratu zen eta salaketa eginez auzitegiak orain salaketa tramitera onartu du. Sindikatua jakitera eman duenez, gaur egun enpresa horretako 2 arduradun ari dira ikertzen. Inko Iriarte Labeko lan osasun arloko arduradunak eman ditu xehetasunak. Goizon bertan Inko Iriarte Lab sindikatuko lan osasun arduraduna gurean izango dugu. Goizeko 9:00 aurrera. Hala ere, kontu ekonomikoetan eta enplegu kontuetan ere esango dugu. Hego Euskal Herriak 503 lagun gehiago batu ditu langabeziaren zerrendetara ekainean. Une honetan 132.000 dira guztira. 2025 urteko aldi berarekin alderatuz gero izandako bilakaerak ere langabeziaren igoera txiki bat erakusten du. Araban jaitsi da soilik langabezia.
Hori da, beste guztietan igo eginda eta Araban izan da soilik langabezia jaitsi den Hego Euskal Herriko lurraldea 157 langabe gutxiagorekin. Gipuzkoan berriz hasi da gehien langabeen kopurua, kasu honetan maiatzean baino ia 400 gehiago. Bizkaian 245 gehiago eta Nafarroakia ez du aldaketari jasan langabeziaren kopuruan. Eta aipatuko dugu ere 2 egun atxilotu dituztela Bizkaian eraikuntza lanetan langile etorkinen lan esplotaziorako sare baten buru izatea gotzita. Langile horietako batzu gainera istripuak jasan dituzte euren jardunean. 2. pertsona bat izan da atxilotua eta 4. pertsona bat ari dira ikertzen gainera. Guardia Zibilaren aburuz lan esplotazioko sare honek langileak eskaintzen zituen penintsulako iparraldeko obra ezberdinetan, soldata askoz ere baxuagorekin eta gutxieneko lan baldintza bermatu gabe. Kalte beretasun egoera handian zeuden 41 langile identifikatu dituzte. Haietatik 40 egoera irregularrean Bizkaian bizi dira. Boste guztiak iruzur baten biktima izan dira, izan ere euren jaioterrian lanpostu onak promestu ondoren diru kopuru handiak eskaintzen zitzaizkin jarraian, ustez eman zizkieten zerbitzuagatik. Langileren batek ere 30.000 eurora arte ordaindu zuen horretarako. Ikerketan zer gainera, Guardia Zibilak langile haietako batzuek jasandako hainbat lan istripuen berri izan dute, gutxienez, haietako 2 erietxera eraman behar izan zituzten ondoren lan jarduratik baztertzeko. Eta aipatuko dugu baita ere iazko ekitaldia positibotzat jota 2025 urteko Hego Euskal Herriko ekonomiari buruzko txostena eta 2026 eta 2027ko aurreikuspenak aurkeztu ditu Laboral Kutxak. Ondorengo urteetarako ez dute atzeraldirik aurreikusten, baina nazioarteko ziurgabetasuna kontuan hartuta exigenteagoak izango direla diote. Laboral Kutxak txostena egin du publiko ekonomiaren magnitude nagusiak aintzat hartuz, iazko ekitaldia positiboa izan zela dio, jarduera eta enplegua bilakaera positiboa izan zuela, naiz eta inflazio helburuaren gainetik egon moteltzen ari zelako. Arlo bakoitzeko xetasunak ere eman dituzte. Esaterako, barne produktu gordina 2,3 handitu zen Hego Euskal Herrian, Espainiako estatuan ordea 2,8ko hazkundea izan zuen. Lan merkatuari dagokionez, enpleguaren hazkunde tasa 1,2koa izan zen Euskal Autonomia Erkidegoan, 1,1koa Nafarroan. Estatuan berriz, gehiago, enplegua hazkunde handiagoa 2,6koa. Eta langabezia tasa berriz Euskal Autonomia Erkidegoan 1,7koa izan zen iazko urtearen amaieran, Nafarroan 1,7koa eta estatuan 1,10aren bueltan. Inflazioaren dagokionez, Europako Banku Zentralaren helburuaren gainetik jarraitzen duen arrean, iaz irmoa izan zen 1,2ranzko zuzenketa bidean. Esaterako, Euskal Autonomia Erkidegoan prezioak 1,2,9 hasi ziren, Nafarroan 1,2,6 eta estatuan ere 1,2,9. Eta lan kontuekin amaitzeko esango dugu ere Alberto Martínez Lakuako gobernuko osasun sailburuak medikuen greben sorburu diren osasun langileen esparru estatutua erretiratzeko eta berriro negoziatzen hasteko eskatu du Madrilen. Hain zuzen, Exekutif Forumek Madrilen egindako ekitaldian izan da sailburua eta bertan osasun ministro den Monika Garzia zuzenan aipatu gabe, Euskal Autonomia Erkidegoko osasun itun aldarrikatu du etorkizuneko paradigma aldatzeko bide gisa. El Pacto Vasco de Salud no es un documento técnico, es un contrato social, es un pacto de país. Una hoja de ruta compartida con 24 líneas estratégicas, más de 300 iniciativas y más de 700... Oroitarazi du Martínezek osasun ministerioak proposatzen duen estatutu markoak emandako emaitza dela herritarrengan eragin zuzena duten 5 hilabeteko grebak eta itxaron zerrenda luzeagoak. Frente a este modelo basado en el acuerdo, vivimos una tensión relevante, el Estatuto Marco. La decisión del Ministerio ha seguido un camino unilateral, sin las comunidades autónomas, sin los profesionales, sin suficiente consenso y además introduciendo elementos de fractura. Alberto Martínezek Espainiar Estatuko Osasun Ministerioari eskatu dio onarturiko estatutu markoa indargabetzeko eta berriro negoziatzen hasteko, bestela medikuen negoziaziotik ateratzeko eta haiekin itun berezi bat bilatzeko. Goizeko 8:27 dira. Informazioaren aria.
Bauaz berriro ere naziartera, izan ere armadako generaloia eta europarlamentari Roberto Banakik Italian Giorgia Meloniren koalizioarekin apurtu eta oraindik alderdi ultrago bat dena sortu du, Futuro Nazionale izenekoa. Momentuz badirudi inkestetan aldeko dezente dauzkala eta hauteskundeak aurreratzeko aukera geroz eta errealagoa dela. Bueno, ziurrenik hemendik urtebete barru Italian hauteskunde orokorrak izango dira eta bide horretan koalizio eta alderdiak apurtu eta sortuko dira. Lehen mugimenduak hasi dira. Nolabait Giorgia Meloni ultraeskuindarra koalizio batean ari da gobernatzen eta eskuinerago jadanik lehiakidea atera zaio, Roberto Banacci militarroia eta europarlamentaria. Nolabait, Meloni gobernuan izan eta promestutako ultraeskuineko politika asko biztan da ezin izan dituela jarri martxan, gauza bada esatea eta bestea egitea, ultraeskuin moderatu horren aurrean, Banaccik hala kalifikatu delako Meloni bera, eskuineragoko diskursoa ospotu du eta nolabait sektore hori bereganatzen saiatuko dela dirudi Roberto Banacci. Eta Santiago Pedraz epaileak Mercedes González Guardia Zibilaren zuzendari nagusia eta Manuel Llamas Guardia Zibilaren buruzagi gorena inputatu ditu Leire auziaren baitan. Iturri juridikoen aburuz, epailea biak uztailaren 16an deitu ditu deklaratzera prebarikazioa eta justizia oztopatzea leporatzeagatik. Pedraz epaileak delitu horiek egozten dizkie Leire Diez, PSOeko militante horiek ustez egindako maniobrai lotuta. Maniobra horien bidez, gobernuari eragiten dioten auzietan izandako balizko informazio ikertzeko ukoaren kontrako ikerketa sustatu nahi izan zuen Diezek eta aldi berean auzi horiek ikertzen ari ziren agentei ustez presioa egin. Aldiz epaileak ez du Guardia Zibilaren aurreko zuzendari nagusi Leonardo Marcos inputatu, PPK-la eskatu bazuen ere, haren kontrako zantzurik ez dagoela iritzita. Eta ipatuko dugu ere, PPK eta Voxek Andaluzian akordioa lortu eta berriro ere Juanma Moreno presidente hautatu dutela. Hain zuzen, adostasuna lortu dute, PP eta Voxek bigarren bozketa bat ere behar izan dute presidente hautatzeko eta horren baitan hain zuzen, prioridad nazional delakoa eta guzti onartu behar izan du Alderdi Popularrak. Minutu bat edo segundu batzuk hobekio esan dago izeko 8:00 izan daitezen. Kirol aria naiz irratian. Bi 2026 urteko turraren lehenbiziko 3 etapa Katalunian izango dira. Lasterketaren aurkezpena Sagrada Familia tenpluaren parean egin dute jada eta txirrindularitza turraren argazki historikoekin, musikarekin eta dantzarekin fusionatu dute besteak beste. Jolene Giburu, egunon? Egunon. Udaltzainek esan dutenez, 50.000 pertsona inguru elkartu ziren atzo San Pau ospitalean eta Sagrada Familia tenpluan txirrindulariak agurtzeko. Lasterketa bihar hasiko da Bartzelonan eta lehen 3 etapak Katalunian izango dira. Ekitaldiaren aurkezpena Barcelona y el Tour un bon tandem lelopean aurkeztu zuten. Barcelona karrera beroa egin dieturrean parte hartuko duten txirrindulariei Sagrada Familiaren aurrean. Egindako aurkezpenean ekitaldiko izar nagusiak Tadej Pogačar eta Jonas Bingego izan dira. Eta biak alabiak indartsu eta motibatuta agertu dira Frantziako turra irabaztiko lehiari begira. Esloveniarrak nabarmendu du entrenamendu saioekin prestaketa bikaina egin duela sasoian hasteko. Daniarrak berriz aitortu du aurten prestaketa aldatu duela mentalki freskoago egoteko eta Pogačarri berriro irabazteko gai dela gaineratu du. Aurkezpen berezi horretan zaleek gogotik txalotu dituzte nazioarteko beste hainbat izarrere, hala nola Richard Caparaz, Remco Evenepoel eta Egan Bernal. Euskal ordezkariak gutxiago izango dira aurten 3 txirrindulari baino ez, baina zeresana emateko prest daudenak Jon Izagirre, Alex Aramburu eta Xavier Mikel Azparren etapetako garaipen bat lortzeko borrokan arituko dira. Eta ipatuko dugu ere hain zuzen 2002 urtean 19 euskaldunek hartu bazuten parte turrean kopurua Italiak eta estatu frantsesak gainditu zuen soilik. Bihar berriz Alex Aramburu, Xavier Mikel Azparren eta Jon Izagirre bakarrik izango dira Bartzelonako Gran Departean. Izan ere, arazo fisikoak medio Peio Bilbaok eta Mikel Landak parte hartzeari uko egin diote. Azken 40 urteetako bigarren parte hartze eskasena da urtengoa. Eta etorkizunak ez du itxura hoberik. Izagirrek eta Bilbaok txirrindularitza utzi behar baitute denboraldia amaieran. 2002an 19 txirrindulari euskaldunek hartu zuten parte eta partaidetza egonkor mantendu zen Euskaltel Euskadik lasterketan parte hartzen jarraitu zuen bitartean. Baina Euskaltelen azken turra 2013an izan zen eta 2014an
erdira jaitsi zen partaidetza. Euskal txirrindularitzaren krisia ez da kasu bakarra, Italian ere partaidetza erdira murriztu da. Eta hainbat arrazoirekin lotuta dago, futbolaren nagusitasuna, antolaketa arazoak eta eskakizun ekonomiko altuak esaterako. Ondorioz, babesle historikoen eta laguntza publikoen aroa amaitu da. Elitean abarka esportz eta turrian kaja rural bakarrik mantentzen dira. Biak talde nafarrak, baina ez dute euskal txirrindularirik eta etorkizun komertzial ziurgabea dute. Jon Izagirre bere 12. eta azken turrean, Alex Aramuru 5. eta lehen aldiz lehiatuko den Xavier Mikel Azparren txirrindulari gipuzkoarrek etapa garaipen bat lortzea dute helburu nagusi. Izagirre 3. garaipen batekin agurtu nahi du lasterketa, Aramuruk azken urratxe eman nahi du garaipena lortzeko eta Azparrenek taldea babesteaz gain iesaldietan bere aukerak bilatuko ditu. Eta aldatuko dugu futbol kontuetara ere, izan ere Atletik baieztatu du Mikel Gonzalezek 2030 urteko ekainaren azken egunera bitarte jarraituko duela klubeko futbol zuzendari nagusi izaten. Kargu horretara 2022 urteko azaroan heldu zen. González, Jon Uriarte presidentziara iritsi zenean jarri zuten kirol zuzendari postuan, ordura arte Alavesen kirol zuzendariaren ondoko ibili ondoren, kirol arloko zuzendaritza batzordean sartu zen lehenik, kirol garapeneko zuzendari gisa eta ondoren CEO izatera pasatu zen, Uriarteren agintaldiko lehen hilabeteetan erabaki eta proiektu garrantzitsuenetan funtsezko rolarekin parte hartu ostean. Taldeen osaketaren eta salerosketen arduradun nagusia izateaz gain, Mikel Gonzálezek bere arloko plan estrategiko aurrera eramaten jarraituko du. Reala eta Ameriketako estatu batuetako Columbus Crew Soccer Club adostasunera heldu dira eta Brais Mendez saldu diot 6 milioi euroren truke. Mataratzo Realera iritsi eta hasieratik ikusi zen minutu gutxi izango zituela galiziarrak. Hala irteteko aukerak zituen jokalarietako bat izan da udako merkatuan eta azkenean Amerikako estatu batuetara joango da Brais Mendez 6 milioi eurogatik saldu du Realak. 176 partida jokatu ditu txuri urdinekin eta 33 gol sartu ditu. 2022tik izan da Donostian eta 4 denboraldi arrakastatsu egin ditu. Ez dau, Realaren agur bakarra izan ere Mirari Uriarekin 2026-27 denboraldira bitarte lotzen zuen kontratu etetea adostu dute bi aldeek, talde txuri urdinak ohar batean iragarri duenez. Klubak azaldu du, erabakia bi aldeek adostasunez hartu dutela. Jokalari azpeitiarrak Realaren arrobian hasi zen eta prestakuntza etapa amaitu ondoren lehen taldeko jokalari bihurtu zen. Bere etapa txuri urdinan zehar, ligan erreginaren kopan eta txapeldunen ligan lehiatu da. Klubak eskerrak eman dizkio urte hauetan guztietan erakutsitako dedikazioagatik eta zorterik onena opadio bere etorkizun pertsonal eta profesionalean. Eskerrik asko Jolene. Jo. Euskal Herriko Unibertsitatearen ikerlan batek lehen aldiz Euskal Autonomia Erkidegoko informazio ekosisteman adimen artifizialaren logikak nola sartzen ari diren aztertu du modu empiriko eta lokalizatuan. Ondorioztatu du ikerlanak ia profesionalen erdiak ez duela inoiz tresna hori erabiltzen bere eguneroko lanean, bereziki erreparo etikoak tarteko. Profesionalen 45% ez ditu tresna horiek inoiz erabiltzen bere egunerokotasunean, eta joera hori haren nabarmenagoa da idatzizko prentsan langileen 40%ak guztiz baztertzen baitu tresna hauen erabilera. Kontrako muturrean daude Euskarri digital natiboak baliatzen dituztenen artean, beraien asteroko erabilera 40%koa baita. Adimen artifizialaren eragina euskal komunikabideetan gobernantza algoritmikoa, hizkuntza subiranotasuna eta informazio osotasunaren erronka izenburua duen tesia Barbara Sarrion handia ikertzaileak egin du eta Simon Peña zein Jesus Ángel Pérez da Silva irakaslek zuzendu dute. Euskal Herriko Unibertsitateak ohar batean azaldu denez, ikuspegi zentralizatuetatik teknologiari buruzko azterketa orokorrek maiz egiten duten azalpenen aurrean ikerketa honek erakusten du adimen artifizialaren eraginak informazioan ez direla unibertsalak hori beharrean lurralde bakoitzeko baldintza soziolinguistikoekiko mendekotasun handia dutelarik. Eta albistegia festa giroan bukatu beharra dugu, orduak besterik ez bai dira falta San Ferminak has daitezen, 9 eguneko festaren egitura bere horretan mantentzen den bitartean, badaude, hori bai, nabarmendu beharreko berritasunak, txupinazo txikia,
La Pamplonesaren zuzendari berria, musika auzoetan ala Sarasate pasealekuan egoten denaren berkokapena. Bueno, badirudi jadanik arropa prestatu behar dugula. Ez da, Pegi? Bueno, astelen eguardian, Txantxo, Txupinaza botako dute Nafarroako larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordetzako kidek, eta esan, hemen zuzenean entzuteko aukera ere izango dela, kosta, la kosta, Iruñetik bertatik egingo dugulako. Galdeketa herrikoian, babesleen 32 jaso zuten Nafarroako larrialdi zerbitzuetakoek, eta ardura Klinjan Luis Fernandez medikuak eta Araceli Sergio Erizainak hartuko dute. Hala ere ez da hau izango Txupinazo bakarra, Uztailak 10 guardian, Bustintxuri eskolako publikoko 4. agelako 3 ikaslek Txupinazo txikia piztuko dutelako lehen aldiz. Zalego handia duen lan Pamplonesak errelebo urteara izango du, Jesus Garizoain azken 35 urteetan bandaren zuzendaritza izan duena klarinete hartuko du eta batuta ere zuzendari orde izan zen Carlos Garcesek. Festa auzoetara albezain beste zabaltzeko Uztailaren 8 eta 13 artean jota, fanfarrea mexikarrak, gaiteroak eta bandak izango dira hiri barnetik kanpo dauden auzoetan, hala nola Txantrea, Ermitagaina, Etxebakoitz, Azpilagana, Iturramala eta Donibane. Aberen feria Uztailaren 7tik 11 aldatu dute, albezain beste ganaduzale biltzeko. Herri ekimenetako ere badut prest programak, Herri Sanferminak 10. urteurren audute, eta Baratxurien plazan izango dira, Txupinazoa heldu den astelenean, ordubietan jaurtiko dute, herri bazkariak, arratsalde antitaurinoak ala, larrain daentzak aurregusi dituzte. Oinez txokoak ere 9 eguneko programazio eskainiko du, eta Sara eta Etxerate preso eta errefuxiadurik gabeko Sanferminak aldarrikatuko dituzte. Uztailaren 8 etxera eguna izango da. Eta azkenik, Iruñeko Peinen Federazioak Sanfermin topaketa alaitasun elkarbizitza eta askatasunerako espazioa izan dadila aldarrikatu dute. Eta aintzat hartu beharreko beste zita bat ere heldu den Uztailaren 8 izango da. Germán Rodríguez oroitzeko ekitaldia burutuko dute, Sanferminak 78 elkartarekin batera, martxoak 3ko ordezkariak izan dira ekimenaren aurkezpenean, eta Germanen oroitarriaren aurrean Espainiar Estatuko gobernuari eskatu diote 1976 zen 1978 urtean artean giza eskubideen aurkako atentatuak aitortu ditzatela. Gasteizko eta Iruñeko hilketak oraindik isilean eta Espainiako gobernuaren partetik impunitate osoz jarraitzen dutela salatu dute. Erantzukizunak argitzeko eskatu dute, bai polizietan, bai gobernukide izan ziren aldetik ere. Giza eskubideen aurkako 2 atentatu horiek gobernuaren eskutatze eta desitxuratzeak markatu zituen eta horrela segitzen dute. Gertaera haiei, egilei eta eragilei dagokienez, naiz eta ageriki publikoak izan Gasteizen zein Iruñan gertatutakoa. Urte hauetan zehar, botere publikoen konplizitate eskandaluzkoa izan da. Oro bat, erabateko impunitatea. Gasteizko eta Iruñeko hilketak beraz argitzeko eskatuz, bi elkartek estatu erantzula izeneko iniziatiba jarri dute. Bi hilketa hauek edo bi lekuetako sarraski ez gain Donostia eta Astigarragan urrengo egunetan izan zirenak ere ekarri dituzte gogora. Ekimena Gasteizko eta Iruñeko legebiltzarretara eraman dute, baita Espainiako Kongresura ere. Uztailaren 8 Iruñeko peine deitute, eguerdiko ordu batetan ekitaldia egingo dute monolito horretan, eta arratsaldean berriz zezenketak amaitzerakoan peinak bertatik isilean eta pankartak batuta aterako dira. Eta lesakarrak 6 eguneko jai zurrunbiloan murgilduko dira astelenetik aurrera. Luis Mari Olaetxea bizilagunak botako duen altxaferoak hasiera emango dio 6 egunez luzatuko den jai egitarauari. Jai hasiera ofiziala uztailaren 6an izango badere, asteburu honetan musika eta dantza ikuskizunak izango dira. Haien artean nabarmentzekoa Lesakako musika banda Pepito Jantzi akordeolari famatuaren omenez aterako duen diskoaren aurkezpena gaur bertan, baita udalak bere izena jarriko dio Pepito Jantzi jaio zen kaleari. Txupinazoa eguerdiko 12etan udaletxean, eta aurten Luis Mari Olaetxea Altzugarai arduratuko da Suziria aireratzeaz. 78 urteko herriko semea buru belarri jardunda azken urteetan inguretako bidezarrak berreskuratzen, egurrezko zubiak egiten, urbidea garbitzen beti ere beste herritar batzuekin auzolanean. Uztailaren 7an, San Fermin Donearen eguna izango dute, Lesakarrek ezpata dantzarien meza isilarekin hasiko da, ondoren udalbatzak ezpata dantzariek eta musika banda prozesio egingo dute eta Onin errekaren bi aldetan zubi gainekoa egingo dute. Txoznagunean ere, egitarau zabala, ala ostegunean gazte bazkaria, petxiren emanaldia dute iragarrita, ostiralerako DJ emanaldiak larun batean berriz kontzertuak eta baita DJ-a gauez eta arratsez.
Iaz 42 lagun hil ziren Euskadiko errepideetan. Zein izango litzateke zure ustez kopuru onargarriago bat? 20? Agian 5? Eramangarriagoa ematen du, ezta? Eta pertsona hoien artean zure bikotekidea egongo balitz? Edo zure alaba? Ezbeharren tasa murriztea zure esku ere badago, ez aztu. Errepidean heriotza bakar bat ere ez baita onargarria. Euskadi Berria, Eusko Jaurlaritza. Burdindegi honek igerilekuak mantentzeko beharrezko guztia dauka. Baita proposamen ikonenak ere, barbakoa erdoilgaitzetan. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena, lorategiko ekipamenduetan, hidrogarbigailuetan, kanpoko argiztapenean. Bai, Alkainen! Aurtengo udan oporretara zurekin goaz, egin isele arpidetza naizen eta kabinako maleta bat edo motxila bat jasoko duzu opari. Ez galdu aukera, zoazen lekura zoazela, iraman naiz zurekin eta jaso une oro informazio fidagarriena. Kontsultatu baldintzak naiz.eusen. Atzetik aurrera helduta maldan bera, leginan bera egin du bidea Porsche izaz liderarekin. Batu zaitez tropela.eus atarira. Txirrindularitza euskaraz gozatzeko. Batekin naiz irratiko tropeltxoarekin. Sariak zuretzat eskuragarri. Turra hasi bitarte, irekita. Egin zurekiniela. Egunon! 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 Prest udaziraragarri bat pasatzeko? Noski baiet, festarik festa ibiltzeko gogotxu. Baina ningira motxorekin egon nahi bet. Ez... Ai... Zalantzarik baduzue, galdetu orain. Baina noiz itzuliko gara etxera, nik amarekin egon nahi dut. Eta txosnak? Non dago txosnagunea? Noiz joango gara etxera. Ufa, haze uda datorkidana gainera hiru hauekin. Uda honetan ere, zauden tokian zaudela, naiz irratian, konpainiari konena egingo dizugu. Astelehenetik ostiralera, goizeko 9:00 hasita, kosta ala kosta. Naiz irratia. Fresko. Hitz berdeak. Jose Azurmendi. Gau ilunaren begian. Mikel Peruarena Ansa. Gau ilunaren begian, odol urtean buruan, betiraunaren atean, gudarien adar galdua zuirintzen dago lurrean. Nire gauezko joate honen itxuan, deslai joate minean, entzun dut inoiz bidean, adarraren hots zolia, mendiloen bizkarretan, kemen oihartzun laru. Dieu, que le son du corps est triste au fond de voix. Nola den tristea, basoetan barrena, adarra asperena, ondamena jotzen. Tristeago, hautsetan galdurik, adarrik ikustea, gudariak izuan galdurik. Ez du areago postuko liskarrik. Non ezkutatzen da zakur alta bizkargoa, non da nagusia. Badator frankoa eta euskaldun gajoa bidetan tapustez atzerrira doa. 1, 100, 1000. Euskaldun otsoa, bakeak zartua, franko azeriak izutu du. Itxaso aldetik laino beltzak datoz, eta itxasotik doaz laino beltzen barnean urte beltzagoak. Adarra lurrean eta ez irrintzirik. Susa argitaletxeak Jose Azurmendiren heriotzaren ostean argitaratutako Hitz berdeak audio liburutik.
informazioaren aria. Goitzeko 9:10 gutxi eta aipatuko dugu ere Udako Euskal Unibertsitateak atelierrak antolatzen dituela Baionan euskaraz ostiral eta larunbat honetan. Haiei buruz hitz egin dute ere Euskal Irratietan. UEU, Udako Euskal Unibertsitatean Udako ikastaroak aipatuko ditugu, ostiraletik larunbatera atelierrak antolatzen ditu Baionan euskaraz. Zoin den UEUren filosofia, horretarazi behar da ere Baionan sortu zela Euskarazko Unibertsitatea bultzatzen duen egitura hau, hortaz mintzatzeko besteak beste gurekin dugu Oiana Zamponi Gale UEUko Ipar Eskolegiko Permanentea, egunon? Egunon, Kristof. Beraz, Baionaz gain, Iruñean, Eibarrean edo Usurbilen ere badira kurtsuak udantzeak, lehenik zoin jenderi zuzenduak, zoin profileko jendea da? Beraz, ez da profil berezirik saiatzen gira publiko askiz zabal bat unkitzen, baina egia da euskaltzale eta euskaldunei gehiago zuzendua dela gehienetan, deia gure ikastaro guztiak euskaraz egiten dirilako, naiz eta batzutan itzulpena jartzen aldugun, ala ere gure helburua, UEUren helburua da unibertsitatea euskaraz eta egikoia izan dadin. Beraz, gure helburu nagusia horiek direnez, publiko aski zabal bati zuzenduak dira gure ikastaroak, eta gaiak aski hainitzak izan daitezke zientzien inguruan, euskararen inguruan, edo soziologia ahloan, zinez, beraz lankidetzan antolatzen ditugunez, pixka bat proposamenen arabera egiten da. Senditzen da, batzuenganik lotxa behar bada unibertsitatea hitza hor baita eta kompleksu bat badela? Edo ez diteko, edo? Hori ez dakit sobera, pentsatzen dut batzutan jendeak unibertsitate hitza ikusten duelarik berdin beldur bat izaiten duela akademikoa den hori guztia, pixka bat bere tokia ez aurkitza, baina egia da UEUn beti garatu dugula zinez helburua dira zinez akademiatik etortzen diren ikerketa guzti horiek publiko zabalera transmititzea. Beraz, gure helburu nagusia hori denez, espero dut lortzen dugula publiko zabal bat biltzea eta beldur hori pixka bat desagertaraztea. Ostiral eta larunbateko eguner interesatzeko, ostiralean, herri zaintzailea helburu gaitzat hartu duzue, udalbiltzarekin partaidetzan, orkesteko egun hori? Beraz, udalbiltzak garatu du 2024ko irailetik eta 2025ko uztaila arte, garatu du hausnarketa kolektibo bat, eta egin zaintzailearen inguruan. Beraz, egin zaintzaileak gai biziki zabala da, baina nola antolatzen den zaintza gure egietan. Eta haien helburua izan da, lokaletik abiatzea, global eruntz joaiteko, eta zenta Euskal Herria, beste tokiak bezala, zaintzaren inguruko kezka horrekin ere ibiltzen da. Eta beraz, udalbiltzarekin lankidetzan antolatu dugu hori, zeren iparaldean sortu duten liburu suri hori, ez da oraindik aurkeztua izan. Beraz, helburua izan da ere landu duten hausnarketa hori publiko zabalari aurkeztea eta eredu konkretuak hartuz iparaldekoak eta ere pixka batek hegoaldekoak. Helburua izanen da zinez, nola ezan, jendea mintzaraztea eta pixka bat akademiatik heldu den liburuska hori bulgarizatzea eta publiko zabalera zabaltzea. Eredu konkretua, bez konkretuki adibide bat emaiteko? Beraz, konkretuki, adibidez lurzaindia edo lurjamak eramaten dituzten dinamikak, eran nahi du nola lurra zaindu, nola laborariak sustatu eta nola bizi laborariekin gaur egun adibidez. Me izan daiteke ere emaztearen inguruko gaia, nola emazteak zaindu, gaur egun, eta gainea pilpilean den gai bat da, nola emazteak babestu bortizkeriaz, edo aurrak ere, gaur egun ere frantzian aldean tematika da, baina izan daiteke ere nola gure zaharrak hartatu, nola garatu egi bat, nun zahartzen algiren lasaiki. Nor mintzatuko da? Adibidez, Lujamaren izenean etorriko da Patxi Iriart,
Gero izanen ditugu adibidez EHUko irakasle batzu, Andere Ohmazabal adibidez, baina gero gure mai inguruan Pasaiako udaleko gizarte langilea etorriko da, ditugu ere Ladisa Aljozagarrai adibidez, berak ziburuko gaia aipatuko digu, eta saiatzen gira pixka bat denetatik edo diren pertsonak biltzea, eta pixka bat zerbait zabal aurkezteko. Nezeten horretan ostiralean hasiko da hori? Beraz hasiko da 9, gure ikastaro gehienak 9 aldera hasten dira, beraz 9 izanen da Etxepare lizeoan, egizaintzaileak, eta gero biharamunean aurkituko gira mediatekan aldiz, Baionako mediatekan. Pizkundeaz mintzatzeko? Hori da, gaur egun ikusten dugu, ez dakit jendeak segitu duen edo, baina Euskararen inguruan Euskal Kontseiluak garatu zuen pizkundearen gai hori, eta beraz maiatzekin lankidetzan, eta Jon Meren Txakatoje UEUko filosofia arloko arduradunak, garatu dute tematika horren inguruan egun erdi bat, jardunaldi egun erdi bat, eta beraz mediatekarekin lankidezan antolatzen dugu, eta helburua da ikustea kulturalki nola berpizten dugun gure kultura, gure euskara, gure hizkuntza, pizkundea izan zen garai batez, beraz 19. mende bukaeran edo hola, eta hor ikusten dugu behi bat heldu dela, eta behar bat badela gure hizkuntza eta gure kultura berpizteko edo bederen berrabiarazteko. Hala, zenta eskual kultura inaugesi zuen pizkundeak erranduzun bezala. Hori da. Eta helburua filotxokok ere garatu du jardunaldi hori, eta helburua da zinez, pentsatzea nora joiten giren, eta zer gaitik baden berriz pizkunde hori. Pizkundeaz mintzatzeko larun batian, horren nojo mintzatuko da? Hitz eginen duten artean, beraz badugu Mikel Aizpurua, bera historia garaikideko katedraduna da EHUn, eta berak pixka bat Euskal Herriko historia ipatuko digu, eta pixka bat nola pizkunde hori nola pizten alden kultura bat edo suspertzen alden. Gero ondotik izanen dugu Laura Mintegi-Lakarra, bera idazlea da eta hizkuntza eta literatura didaktika saileko zuzendaria da ere. Pizkundeari begira literaturan nola aipatzen den erranen digu. Eta gero ere Marcos Zapiain Agirre, filologia eta filosofiako irakaslea. Eta bukatzeko Lucien Etxezarreta eta Eduardo Podakak eginen ditugute agora. Ipar Euskal Herrian goi mailako ikasketa guti badira euskaraz, utxune hori betetzerat heldu da UEU? Saiatzen gira, gure helburua da zinez guk dena euskaraz emaiten dugu albezain bat, noiztenka aldibereko itzulpena jartzen dugu, adibidez egizaintzaileen kasuan badakigu etorriko direla beste pertsona batzuk, beraz, hor aldibereko itzulpena jarri dugu plantar, baina gure helburua da zinez unibertsitatea euskaraz egitea. Eta gainera aurtengo udako ikastaroen nola ejan tematika handia da euskararen tokia ikerkuntza mailan, akademia mailan. Badakigu, Ipar Euskal Herrian uste dut ejan dezagun badela euskal ikasketak segitzeko aukera euskaraz, naiz eta badituzten beste gai asko frantsesez sartzen direnak. Beraz gaur egun Ipar Euskal Herrian ezin da euskaraz segitu zure ibilbide unibertsitarioa. Beraz, UEUrekin saiatzen gira pixka bat hori tapatzen edo nola ejan betetzen utxune hori, zeren eta saiatzen gira beraz UPPA eta beste unibertsitateekin lankidetzan gauzak garatzen, Ipar Euskal Herriak ere izan dezan bere euskarazko unibertsitatea. Urtean zehar eta horrekin bukatzeko bestelako hitzaldiak antolatzen dituzue, zoin gaiez eta zer sikatzen duzue? Beraz, udako unibertsitatea balin bagira, udan dugu gure nola ejan puntu handiena eta hor ditugu gure ikastaro gehienak. Urte osoan zer saiatzen gira ikastaro, jardunaldi edo hitzaldiak antolatzen. Iparraldeari doakionez, gure helburua da zinez ikerle euskaldunak batzea. Beraz, horren inguruan eta publiko zabala ere unkitu nahi dugu. Beraz, sehaskarekin lankidetzan hitzaldi zikloa garatu dugu. Beraz, 3 hitzaldi egin ditugu momentuko eta behitzasiko gira sartzean. Hor zinez gehiago ziblatzen ditugu euskal ikasketak segitzen dituzten aurren burasoak.
baina ez bakarrik eta momentuko hartu gira ez direla baita ezpada horiek etortzen, baina interesatuak diren pertsonak. Eta gero, badugu ere, beraz akademiatik tertarika, hor zinez liburu aurkezpenak garatzen ditugu, eta hori Eusko Ikaskuntza Iparralderekin lankidetzan antolatzen dugu, mentan antolatu dugu adibidez etxearen korapiloaren inguruko liburuaren aurkezpena, beraz hor ere, UEUk argitaratzen dituen liburuen aurkezpenak dira, beraz hor saiatzen gira ere divulgazio lan bat egitea. Eta gero gure gunetik, Baionatik ari girenez on gunetik, kafe on garatu dugu, eta hor ikerle gazteak ziblatzen ditugu, eta haiekin, beraz saiatzen gira beti kazetari bat jartza haiekin, eta pixka bat topaketa moduan gomintatzen ditugu beste ikerle gazte batzu, eta beraz gazte batek aurkeztuko du lantzen duen gaia edo jada landu duen lan bat, eta gero ondotik eztabaida tipi bat sortuko da ikerleen artean, eta biziki aberasgarria da, zeren hor jendeak filtrorik gabe hitz egiten du, eta biziki aberasgarria izan da egin dugu bat Madi Quintanarekin, eta super interesgarria izan da, eta datorrena ikastaroetik antolatuko dugu, beraz ostiralean 6etan on txilgunetik. Oiana Zamponi gale, mila esker. Mila esker zuri. Informazioaren aria, naiz irratia. Goizeko 9:00 pasata egunero, edabideen arreta bereganatzen duen ariketa politikotik aparte, fokuetatik eta anonimotasuna zorrotz gorde zentzuketa prozesu zabala garatu du EH Bilduk ikasturte honetan. Oinatza Izpuru, egunon? Egunon pelle entzule guztia, bai hala eman du horren berri, elkarrizketa nazionala iragarri zuten pasaden irailean, eta horren azaldu du nola egin duten EH Bilduren zenbait ordezkariren eta hainbat kide ez ezagunen adierazpenak biltzen dituen bideo bat egin dutelako publiko. 3 dimentsiotan egin dutela ariketa diote, batetik tokian tokiko alegia gizarteragileak, erreferentziazko pertsonak edota herritarra. Bigarren nazio mailan erronka orokorrei begira ezinbestekoa baitzen eragile nagusi eta pertsona esanguratsuekin egotea. Eta hirugarrena berriz, dimentsio aditu instituzionalean iritzi bereziki kualifikatuen bila. Ondorio gisa, etorkizunari begira prozesuenei ekarpen handia egingo duela aurreikusi dute Arkaitz Rodriguezek eta Miren Zabaletak. Ez dugu argazki bakar bat ere atera, enkontru horietako bakar bati buruz. Kasu gehienetan, jendea oso eskertuta agertu da, ez? Eta beraz, gure berezkoa den kultura politikoaren ezaugarri bati, bide eman diogulako, ez, herriarekin batera gauzak egiten jakin badakigu, hori dena egiteko jauzi bat eman dugu, ez. Politika ez da soilik instituzioetan eta instituzioetatik egiten, ez, politika egiten da bereziki, kalean, ez. Beste de larrialdi egoera zarri dute Ipar Katalunian, Kaneten Guzulonen, herritik gertu piztu baita sute bortitza, 3 kanpin ustu behar izan dituzte 3.000 pertsona baino gehiago ebakuatu, gas bonbona baten leherketak eragindu ezbeharra, sugarra berehala zabaldu dira 3 kanpin eta kirol portu bat harrapatu dituzte. Lurralde osoan dagoen baso zute arriskua oso handia dela eta Pirineo ekialdeko prefetak zaintza neurria muturrera eramatea eskatu du, sua gehiago zabal ez dadin eta biztanleria babesteko. Gutxienez, 6 pertsona zauritu dira, tartean adin txikiko bat eta itzaltze lanetan ari zen suhiltzaile bat pelle. Ados, egunaren nondik norakoak ere aipatu beharra dauzkagu, gaurko uztailak 3 da, Egoi Belategi, egunon, nolako kontuak aipatu beharra ditugu gaurkoan? Egunon, Pelle, egunon entzule guztiak lehenik eta behin, begirada untzuen jarriko dugu, Nafarroan despopulazio basatia jasan duen herrietako batean. 9 erdidatik aurrera, Maria Txibite Nafarroako lehendakariak, Oskar Txibite lurralde kohesiokoak, eta Jose Mari Ayerdi landa garapen eta ingurumenekoak, despopulazioaren eta landa garapenaren aurkako foru legearen aurre proiektua aurkeztuko dute eta. Politikarekin jarraituz, 10etan Bilboko Eusko Jaurlaritzaren egoitzan, Nerea Melgosa sailburuak ere, Eusko Jaurlaritzaren garai berriak estrategia aurkeztuko du. Eta 10 erdietan, Susana Garzia Txueka mugikortasun iraunkorreko kontseilariak topoaren errenteriako galtzara bordako geltokiaren inguruan egiten ari diren, obrak bisitatuko ditu. Topoa zeharkatzen duen inguruko herritarrak hasi dira bide batez azkenaldian geltoki horrez gain topoaren lurperatzea zabaltzeko eskatzen.
aldarrikapen zarra inguruan. Bide batez, esatea baitere, Euskotrenen batzorde iraunkorraren konzentrazioa dugula, Bilbon deituta 11etan, 4 langileren aurkako erasoak salatzeko. Aipatzea gaur aurkeztuko duela Euskal Herria baik ere, bere kongresua egunean zehar izango dituzue xehetasunak kazeta.eusen entzuleok. Eta 11etan Iruñean sos arrazakeria elkarteak salaketarekin batera, arrazakeriaren eta errepresioaren aurkako gida aurkeztuko dute. Elak bestalde ekitaldia egingo du gaur Eibarren, lelo honenpean 50 urte gu eraldatu mundua aldatzeko azken 50 urtetako bilakaera ospatzeko helburuz. Bada 11 afiliatuei omenaldia egingo diete eta 12 aurrera espero da Michel Lakuntza idazkari nagusiaren hitzaldia. Era berean aipatuko dugu Ela sindikatuak ere azalpenak emango dituela gaurko goizean zehar, Nafarroako Solera egoitzako langilek lortutako lan hitzarmenaren inguruan. Sanferminak ateioka entzuleok eta hauen atzetik 11 herriko festere Iruñean gaur aurkeztuko dute segurtasun dispositiboa baita sexu erasoen aurkako babes eta informazio espazio ere Gaztelu plazan. Izan ere, ia dena prest dagoeneko Iruñean eta ez aztu aurke izango direla Lesakan baita ere Sanferminak eta gaur bertan hasten direla Pasai Antxon. Martxoak 3 elkarteak Gasteizko jaietan antolatuko dituen ekimenak ere aurkeztuko ditu gaur, Eibarren berriz, Amaina auzoko txupinazoaren aurretik enkartelada deituta dago Iñaki Saez eta Asier Erizen eriotzen 25. urte horrenean. Zazpiak laurden gutxietan izango dori. Eta Iruñera bueltatuz, sarek ere kale jira etxera mobilizazioa deitu du, Iruñeko kaleetan zehar Gaztelu plazan izango dago ere, arratsaldeko 8etan. Kiroletan Euskal Pilotako Nafarroako Mastersaren 5. edizioaren aurkezpena espero dugu 6etatik aurrera, Iruñeko Labrit pilotalekuan, eta kultura aipamen batekin amaitzen dugu Pelli Kanterrin Oiartzunen jardunaldi interesgarria dagoelako gaur, Udane Barina Gerementiarekin. Errebolta baten genealogia feministak, aktivismo feminista Euskal Herriko musika kontrakulturalean. Oiartzungo udalbatzaretuan izango da, eguerdiko 12 arratsaldeko ordubietara. Adio ongo era beraz. Eskerrik asko doi. Gero arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidei dagokienez badugu nabarmentzeko jazoeraren bat? Ez da nabarmentzeko jazoerarik. Pelli esan ordea uztaileko lehen asteburua dugula eta horrekin batera irteera operazioa martxan jarri dutela segurtasun sailek batez ere Euskal Herria ekialdetik mendebaldera zeharkatuko dute milaka eta milaka ibilgailuk asteburu honetan. Eguraldiari dagokienez esango dugu egun lainotsua dugula gaurkoan Euskal Herrian, Gasteizen 18 gradu une honetan, Donibane Garazin 19 gradu, 20 gradu Iruña Donostian, 21 gradu Bilbo, Maule eta Baionan. Xehetasun guztiak Iker Ibarluzeak. Oso antzeko eguraldiarekin jarraituko dugu ostiral honetan ere. Zerua hodeiez estalirik agertuko da Kantauriar isurialdean goizean, eta oraindik ere ez da baztertu behar hemenka euri txiki pixka bat egitea, naiz eta lautanta izango diren eta gehienean ateri eutxiko dion. Ego isurialdean aldiz, Araba eta Nafarroa erdialdean hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira, baina pixkanaka ostarteak zabalauak egiten joango dira. Ego isurialdean aldiz, giro eguzkitsua izango da. Arratsalde partean ipar isurian hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira, baina hodeiak nagusi izango dira eta orokorra mintzat ez da espero eguzki tarte askorik izaterik ere, ego isurialdean aldiz eguraldi eguzkitsua nagusituko da eguna amaitu bitarte. Haizeak iparraldetik jo du berriro ere eta arratsalde partean oraindik ere bolada zakar batzuk utziko ditu Nafarroa erdi eta hegoan. Temperatura minimoek antzeko eta maximoek ere antzeko jarraituko dute, minimoak 15 eta 20 gradu bitartean arrendituko dira. Maximoak ipar partean 22 eta 24 gradu bitartean eta ego isurian 24 eta 33 gradu bitartean, temperatura maximoetan freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz herriberan. Informazioaren aria. Enpresa errotua eta konprometitua. Aberastasuna sortu eta modu kolektiboan banatzen duen enpresa. Enpresa kooperatiboa da. Kolektiboa izatearen indarra. Kooperatiben nazioarteko eguna. Euskadiko kooperatiben goren kontseilua. Euskotrenek jakinarazten du. Pasaian txoko jaietara joan nahi duzu? Igo, eramango zaitugu eta zerbitzu bereziak autoa hartu gabe goza dezazun. Informatu ordutegiei buruz webgunean edo aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren. Eusko Jaurlaritza. Euskadi berria. Atzetik aurrera
maldan bera, leginan bera egin du bidea Porsche izaz liderarekin. Batu zaitez tropela.eu satarira. Txirrindularitza euskaraz gozatzeko. Batekin naiz irratiko tropeltxoarekin. Sariak zuretzat eskuragarri. Turra hasi bitarte, irekita. Egin zure kiniela. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Goizeko 9:00 eta 11:00 hemen jarraitzen dugu naiz irratiko informazioaren arian eta esango dugu heldu zaigula ikasturteko azken analisi maila, azkenak hautetsiak izango dira aurten, Bilboko estudioetan da, Urtzi Ostolozaga, EH Bilduko batzarkidea, Bizkaiko batzar nagusietan eta Donostiako estudioetan, Aitor Urrutia Eusko Alderdi Jeltzaleko legebiltzarkidea. Egunon? Egunon. Zer modu zaudete? Ondo, erto. Jakin dugu, hautetsi gisa orain uztaila hasi berritanea ze unetan zaudeten, zer egiten da ikasturteko garai honetan? Guk legebiltzarrean sesioaldia bukatzen dugu ekainaren 30-ean. Habilitazioa eskatu da, gure taldeak eskatu du, eta nik uste habilitatuko dela, baina habilitazioa izaten da oso gauza konkretuetarako. Eta gainontzean zer egiten dugun? Egiten dugu alde batetik egiten ditugu balantze lanak, bestetik egiten ditugu gertaera lanak, gertatzeko, sesioaldia gertatzeko lanak, talde lanak eta bar, eta gero orain hainbat uda ikastaroetan gaude eta nago, ze beti eduki beharra ze hori ez, pultxo hori pixkat errealitatearen eta ikuspegiarekin, eta beste batzuk nola ikusten duten, eta gai ezberdinen ikuspuntu adituago edo intelektualago batekin. Eta horrelako txelanetan hiltzen gara. Urtzi, zuen kasuan? Oso antzeko, Bizkaiko batzar nagusietan ere, EH Bilduren taldean, balantzeak egiten gaude, urteko valorazioak egiten gaude, eta bai datorren kurtso politikoera begira ere, datorren urtea planifikatzen ere, pasadan astean bukatu genituen solte zeuden batzordeak, azken gaiak landuz, osoko bilkura ere interpelazioak diputatu egin genizkienak kainean dagoeneko bukatu ditugu, eta irailean herrialdeko plenoa eta gero urrikora joango dira gai horiek, mozio forman. Eta, udan zehar guk ere formakuntzak jasotzen ditugu, eta batez ere datorren kurtsora begira jartzen gara zein izango diren lehentasunak eta helburu nagusiak markatzen jartzen gara, eta horren arira gure egiteko nagusiak zein izango diren markatzen. Uda disfrutatu bere egiten dugu eta porrak ere hartu beharko ditugu, Baina guztuan. Nire kasuan uztaila erdialdera. Ikasturte bukaerako kontu ere izaten da USAP, normalean ez da atentzioa deitu ohi duen kontuetako bat, eta guri dagokigunez konexio batekin edo konpondutzat ematen dugu aipagaia urtero, baina aurten ez da lakoa izan. Aurten unibertsitaterako sarbide frogak ondorioak izan ditu, zalaparta piztu da, eta milaka lagunek euren haserrea agertu dute. Euskal Herriko Unibertsitatearen kampusetan, USAPen testuinguruan euskarari egin zaion erasoa dela, eta kontseiluak jendetza bildu du, ikaslez gain, baita guraso irakasle eta herritar soilak ere oldarraldiaren katebegi berritzat jotzen duten auziaren arira. Hala da, justizia euskararentzat, euskara guztiontzat lemapean 3 elkarretaratze egin ziren atzo eguardian, EHUren Bilbo, Donostia eta Gasteizko kampusetan.
Bertaratu direne botere judizialaren oldarraldia eta euskararen gutxiespen sistematikoa salatu dute eta hizkuntza ereduen sistema gainditu eta ikasle guztia berdintasunean euskararen jabe egitea bermatuko duen euskarazko ikasteredu orokortuaren alde egin dute. Euskara larrialdian dagoen honetan normalizazio eta biziberritzean aurrera egin behar dela esan dute. Oldarraldia hezkuntzara hedatu zaigun honetan, abagune berri bat zabaltzen da euskarazko ikasteredu orokortuaren norazkoan eragiteko. Eta horretarako deia egin nahi diegu euskalgintzako eta hezkuntzako eragile denei. Eta baita ere euskararen etorkizunean sinesten duten indar politiko eta sindikalei. Eta jakina, deia egiten diegu aldaketa horren bultzatzaile izan daitezen euskaltzale guztiei. Euskararen, justizia sozialaren, zein berdintasunaren alde dauden herritar guztiei. Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusi Idurre Eskizabel Bilboko elkarretaratzean zen. Euskararen normalizazioaren kontrako oldarraldiaren beste agerraldi baten aurrean gaudela. Sakoneko arazo bat ere badago, eta da, kontseilutik aspalditik esaten ari gara, A eta B ereduek ez dutela beren helburua lortzen Euskararen irakaskuntzari dagokionean. Alde horretatik, milaka ikasleren eskubideak urratzen dira, etzaielako ematen euskaraz jabetzeko baldintzarik? Hortxe, atzoko elkarretaratze hoien laburpen txiki bat, guzti hau, euskarazko frogetan ateratako hainbat zerorekin hasi zen, protestak, kexak, zuzenketek ere ez zuten askorako eman ikasle hoien helburuetarako eta orain zer eta azterketa bera judizializatu egin da eta kautelazko neurri gisa nota hoiek ez dira aintzat hartuko bataz besterako behin-behinan bada ere ikusi berko da nolako amaiera duen honek, baino hasteko jasotakoaz orokorki bada ere jakin nahi dugu zer nolako balorazioa egiten duzuen. Zurekin hasiko gara, Aitor. Nik hasieratik daukat sentsazio bat, behar oso pertsonala izango da, baina denak gaizki egiten ari garela. Eta diot, ari garela. Gaizki, hemen alde batetik iruditzen zait, unibertsitatea ez dela oso fin ibili, baina hala ere iruditzen zait, baita ere argi utzi behar dela unibertsitateak metodo garantistak dituela. Iruditzen zait hemen jende askok unibertsitatea eta jaurlaritza polarizazio batetara eta talka batetara eramantea nahi dutela, eta iruditzen zait oso estrategia larria eta arriskutsua eta negatiboa. Hemen bai, egia da, tribunal batean denak zero guztiagan pilatzea, bere, nik uste argitu beharreko kontua dela, eta behin argituta baita ere gaude gizarte batean, non nik nahi dudana ez badut lortzen, naiz eta behar bada beti ondo eginez, eta gainera hori nahiko kolektiboa baldin bada, orduan neurri guztiak hartzen dira, besteak beste judizializatu. Eta judizializatu dena berriro ere da euskera. Eta badakigu, botere judiziala nola dagoen. Hemen askotan hitz egiten aritu gara segurtasun juridikoaz, baina hemen ez dago proposamenik segurtasun juridikoa bermatu dezakeenik epaileak legegile negatiboaren lanetan ari badira. Eta orduan, hemen guzti hontan zein ateatzen da galtzen euskara. Eta horren aurrean zer egin beharko genuke banik uste honek beste erantzun bat behar duela partekatuagoa, lasaiagoa eta talkatan sartu gabe. Eta konpondu beharrekoak konponduta beste modu batean. Ze hemen azkenean galtzen ateatzen dena euskara da.
hemen galtzen ateratzen direnak baita ere dira beste ikasle batzuk, bere euren azterketak ondo egin dituztenak. Eta iruditzen zait ez soilik euskararekiko, baizik eta hezkuntza sistema guztiarekiko aurrekari oso arriskutsu irekitzen aritu gaitezkela. Eta da, gaur euskara da judizializatzen dena, erabat politizatuta, eta bar, baina, bihar edo etzi, izan daiteke fisika, izan daiteke matematika, izan daiteke inglesa. Ez, hau da, lortzen ez bada nik nahi dudana, eta gainera modu kolektibo batean, arazoren bat, edo susmo bat, edo kezkaren bat sumatzen baldin bada, judizializatuta, hor, ireki genezake oso bide, eta iruditzen zait gaudela kinka nahiko gogorrean. Eta horren aurrean, uste dut ez garela ondoari, nik uste beste erantzun mota bat eta partekatuago bat beharko genukeela, adibidez, lehengo egunean enplegu legearen aldaketaren eskutik lortu genuena bezalakoa, ikusi ezagun, bideo hori egin beharko genuke. Hortzi, zuk zer diozu? Lehengo eta behin gaitzestu nahiko nuke erabaki judizial hau, bigarrenik babestu nahiko nituzke milaka ikasle horiek kurtso honetan eta aurretik egin duten lana aitortu nahiko nuke, eta beraien etorkizunan sorterik onena opa nahi diet ikasle guzti horiei, eta beraien bermeak garantizatuak egongo direla administrazioen aldetik esan nahiko nieke. Argi geratzen dena bada euskararen aurkako oldarraldi honetan beste pausu bat ematen dela, oraingoan horren oinarrizkoa den hezkuntzan, hori baita guztiaren oinarria, badago ofentsiba antolatu bat, bultzada politiko bat, komunikabide, sindikatu, alderdien aldetik, eta erakunde publikoen aldetik nik uste dut bermeak azaldu behar dizkiegula gazte guzti hoiei. Aitorreki aipatzen izan du oinarri arriskutsu bat jartzen duela honek, aurrerantzean izan daitezkela beste ikasgai batzuk, baina nik uste ez dela inolako kasualitatea euskara eta euskal literatura izatea jomugan jarri duten ikasgaia, zeharlerrokoa beharko lukeena, eta irudi bat zabaldu nahi da aurren bitartez, eta irudia bada ez duela balio inposatua dela. Nik uste dut araudiak betetzeko badaudela, araudi hau atzetik dator, Eusko Jaurlaritza eta Unibertsitatearen aldetik antolatua da, horretan parte hartu dute hainbeste profesionalek ere, irakasle ezari naiz, irakasle hoiek atzo irrati publikoan entzun genituen azarre daude eta babesik gabe daude. Nik burutan daukadana da zer gertatuko den datorren urteetan, datorren urtean zer gertatuko da azterketa horiek zuzendu behar dituztenekin, inolako babesik jasotzen ez badute. Esan bezala honen atzean bultzada politiko bat dago, orain arte beste eremu batzuetatik zetorrena, judizializatua dago guztiz, eta horren aurrean ikuste dut Euskarak unibertsitateak, gure unibertsitateak, eta batez ere ikasle guzti horiek ez dutela halako traturik merezi. Bereziki arduratzen gaitu Eusko Jaurlaritza eta Hezkuntza Sailaren jarrerak, orain arte izan duten jarrerak halako baten aurrean ikuste beste talante bat izan beharko genukeela, ez genukela talka bilatu beharko, elkarlana baizik, eta horretatik urrun gaudela deritzot. Polemikak ez elikatzeko eskatuko nuke hemendik, bermeak sisteman garantizatuak egon daitezela, eta ikasle horiek sentitu dezatela egindako esfortzuak eta lanak bermeak izango dituela baita ere. Bi gauza, esan dudanean judizializazioa beste ikasgai batzuekin izan daitekela, nahi dut esan hezkuntza sistemaren ere bere osotasunean
bide larria dela, ez dela, orain euskara urrengo izan daitezke besteren batzuk. Baina euskararena dagoela erabat politizatua eta oldarraldi horren baitan, hori ez du inork zalantzan jartzen. Eta gero, aipatu du Urtzi ditzen da. Bai, Urtzik esan du, Jaurlaritzak talka bilatu duela, ez dut uste hori horrela denik. Nik bestaldera gehiago ikusten dut. Unibertsitateak? Bai, baina ez kasu hontan. Baizik eta hasieratik, finantzazio eta barrekin, bale. Hala ere, dena dela. Ez, hau da, badago txiste bat esaten duena nork egin du talka lehenengo, ezta? Bueno, biak egin dute talka, bale. Egin behar dena da beste bide batetik konpondu. Eta ez auspoa eman alako kontuei eta saiatu talka hori eragozten. Azkenean, talka guzti horiek nola edo hala denok defendatzea esaten dugun horren kontra doaz. Eta uste dut kontu gehiago eduki beharko genukeela instituzio guztiak, Naiz eta nik bai uste dudan talka lehendabiz unibertsitatetik etorri dela, baina ez no hor sartzea. Ez da hori, ez luke izan behar hori gure ez dakit nola esan borroka, ero gure argudioa, ero gure ikuspuntua. Nik uste joan beharko ginatekeela sistema batera non lan partekatu baten bitartez elkarrekin ipintzen garen oldarraldi horren aurrez aurre. Hor, talka ipatu duzula, akaso, gehitu alko genioke horri ere talka horren biktimak hain zuzen, istripu horren biktimak izan direla bai ikasleak eta bai irakasleak hor. Ez dut uste talkaren biktima izan direnik, baizik eta nolabait arazoa sortu denean, etorri dela talka. Orduan, ez da hori, baina ez da bidea hori. Bidea ezin da hori izan eta gauden egoeran are gutxiago. Ba, irakasle eta ikaslei dagokienez horra ipatu duzu Urtzi, Argine Elorriagatzo Radio Euskadin izan zen, eta elkarrizketa amaieran berak esan zuen gauzetako bat izan zen, berak oraingoz behintzat argi duela heldu den urtean ez duela parte hartuko zuzenketetan, ikusi beharko da, ea zer gertatzen den, ze irakasle gutxi baldin badaude zuzentzeko, hor ere, sortuko litzateken beste arazo bat izan daiteke akaso, baina horretaz aparte, hezkuntza sistemari dagokionez galdetuko dizuet ere zer gertatuko da, nun gelditzen da sistema bera. Nik gogoan duen selektibitatea egin nuenen, hor irakaslek esaten zuten lasaitzeko, zuek egon lasai, hain justu azterketa hau bada ikasturte oso baten bukaera, eta ikasturte osoan egindakoarena jarraipen bate ematea eta borobiltzea da, soilikan ikasteko materia gehiago daudela besterik ez. Ez dakit, orain zer gertatuko da, hemen ikasleren bate, irakasleren bati arro jartzen baldin bazaio, edo eta ikasten daudenean bertan, edo zer nolako sinesgarritasunarekin joango dira orain irakasleak euskara klaseak ematera. Beldurrez, eta guztot hori dagoeneko sisteman gertatzen ari dela, desprotekzio itzela sumatzen dutela. Eta dinozun horren inguruan, esan, harrigarria iruditzen zaidala, bai ikasle beraiek, nota horiek, 0 horiek atara dituzten, edo nota basuak atara dituzten, ikasle horiek aipatzen izan dutela, beraien beraien eskoletan, beste nota batzuk, inkluso bederatziak aipatzen izan dituzte. Harrigarria iruditzen zait, gero kalifikazio hori hain bajoa izatea, kurrikulum berdina denean, aztergaia berdina denean, eta landuta badute horren atzean dagoena da, A ereduak eta B ereduak argi geratzen dela, ez dutela euskalduntzen, eta burura datorkidan galdera baita bada, zer gertatzen izan da orain arte. Ez ote zegoen mandatu bat, ikasgai hau euskara, beste eredu horretatik zetozenek gaititu beharra ez zuten. Nik uste, eta lehengo gaira bueltatuz, zalantzak
jarri dituztenak mai gainean ardura bat dutela, eta hori Eusko Jaurlaritzatik etorri dela. Aitor sentitzen dut, baina eske zure hitzartze bietan talka aipatu duzunean EHUtik zetorrela aipatu duzu, eta gero ez dugula horretan zentratu behar. Hori argitu nahiko nuke, zalantzak jarri dituztenak sistemaren aurrean, kasu honetan, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailetik etorri dira, 8 horietatik etorri dira. Hori ere aipatu nahiko nuke eta argi geratzea nahiko nuke. Hori erreza da, nik uste bai nabaritu dela, unibertsitate honek hasiera batetik, ze ezberdinak planteatu dituela, baina hori ez dela. Baina azterketa hor elkarlanean antolatzen da. Bai. Baina ni ez nago zuk esaten duzunetik oso urruti, hau da, hemen arazoa da zuk ere zure hitzartzean zure susmoak zabaldu dituzula, ez? Aipatu duzu ezote zegoen euskara gainditzeko horlako modu errazean gainditzeko zerbait, ez? Eta orain hain zuzen ere zabaldu den susmoa alderantzizkoa da. Ezote dagoen agindu bat guzti horiei zeroak ipintzeko, ez? Eta batzuk horretan funtsatzen dira. Nik uste guk egin behar dugun hartu behar dugun irizpidea beste bat dela. Ze hemen orain, gaina ematen du, guzti hau erabili nahi dela, eramateko lehen pelik aipatu duen eztabaidara, ez? Eta hemen askotan esaten da, A ereduak ez du euskararen ezagutza bermatzen. Nik uste hori nahiko demostratua zegoela lehendik ere, ez? Gertatzen dena da, nik batzuetan kezkak dauzkat. Ez dagoeneko A ereduarekin. D ereduak bermatzen aldu. Behar bada, bai, nik esango nuke baietz. Baina duela urte batzukin alderatuta, behar bada ez hain zuzen, ez? Orduan, honek hor eztabaida eta hausnarketa hortara eraman behar gaitu? Bai. Baina oso arriskutsua izango litzateke, hau talka estrategia baten bitartez eramatea. Da nik uste, eta gauden egoeran, uste dut leinuen borroka guzti hauek, alde bate utzi beharko genituzkela, eta hausnarketa zabalago bat egin, eta estrategia inteligenteago bat eraman. Bentsan utziko dugu aipagaia, izan ere baditugu bestelako kontuak aipatzeko goiz honetan, besteak beste, esango dugu lab sindikatuak istripu larriak zigor epaitegietara eramango ditu enpresen jokamoldea amaitzeko Aranoko zerrategi batean gertaturiko ez beharra da, estrategia horren lehenbiziko kasua. Hain zuzen, bertan, lan istripua izan zuen behargin batek, eta jazotakoaren bueltan, salaketa eta kereila aurkeztu zuten. Hain zuzen, honi buruz hitz egiteko, jazotakoari buruz, baina bide berri hau ere aipatzeko gurekin da, Inko Iriarte Lab sindikatuko osasun arduraduna. Egunon? Egunon. Nolatan hautatu duzue, auzi penaletara jotzea lan istripuetan, zer espero duzue bide honetaz? Nolatan hautatu dugun, esan behar da, badagola enpresarien partez impunitate oso bat, eta hau gainea hala izateko administrazioak aukera guztiek eskaintzen dizkie. Eta hau dela eta sindikatuok hainbat bide urratu behar ditugu enplegu duina eta segurtasun berme gutxineko batzukin eskaini ahal izateko, eta horretan ekintza sindikalaz gain, lan ikuskaritzaz gain, hainbat bide berri urratu behar izan ditugu, eta artean hau dago, ez? Egoera larrienetan, lab sindikatuak erabaki du enpresariak, izen eta bizen, bide penaletik eramatea ulertu dezaten,
prebentzioa egitea merke guateako zaila, ze azken instantzian bestela larrutik ordaindu beharko dutelako ez da. Dagoeneko badago tramitera onarturiko kereila bat, zein da bertan aztertuko den kasua? Bueno, kasua benetan larria da, ez da ere oso ohikoa izaten, baino bai gertatzen dira olako egoerak gure herrian, ez da kasua langile migratu batek pairatu du, kontratu gabe zegoen langile batek, oso ere isolatuan gainea, inork Arano herria ezautzen baldin badu Nafarroan, esan daiteke Hernanitik hartuago daola, Nafarroako beste zein herritik baino, eta enpresariak berak probesten zuen egoera hori zerrategi batean langile migratuak izateko asko paperik gabe eta bar, ez? Bueno, langile honek segurtasun araudia betetze zuen makina batekin zauri larriak izan zituen hanka batean, eta ez zuten aten ditu, ez zuten lantokian aten ditu, eta azkenean lankide batek bere auto partikularrean eraman behar izan zuen Donostiko residentzira. Eta bidean zijoala enpresarioak orain bai, bereakin harremanetan jarri izan bere telefono mobiletik, eta aitortu zion, eskatu zion ezin zuela inundik inora lan istripua zenik esan, eta aitortu ziolako altan emanda ez zegoela gizarte segurantzan, eta eskaintza ekonomiko bat egin zion nolabait gaia isilik edukitzeko. Langileak ez zuen egin, eta laben Hernaniko egoitzara etorri izan, herritar batek lagunduta, eta hor hasi izan lanketa luze hau egiten. Hain daula, azkenean erabaki genuela kasuaren larritasuna ikusita prozesu penala iriki berri nuela enpresari hauen aurka, eta ez dela bakarra izango. Iragartzen genuen atzoko agerraldian, Euskal Herriko Hiriburuan Iruñean, egoera larrienetan labek prozesu penalak abian ipiniko ditula, orain arte erabili ezten formula delako, orokorrean lan osasunean, eta ulertzen degulako impunitate hau honekin amaitu behar degula, eta horretarako baliabide ezberdinak eta dauzkagun guztiak erabiliko ditugula. Hau zergatik, administrazioak bere lana egiten ez duelako, eta hau azpimarratu behar da. Eta zehazki, kereila honen bitartez zer eskatuko duzue? Bueno, kereilaren helburua bi dira, bat kasuaren inguruan restaurazio bat ematea konkretua, lan istriponen baitan eta langile migratuenen honi, baina era berean hau abisu bat da, horrelako perfila duten enpresarientzako, ez? Ulertu dezaten, baina ez dela asuntoa mugatuko ekintza sindikal batetara, ez dela asuntoa mugatuko komunikabideetan zabatzera, edo lan ikuskaritzak santzio administratibo bat ipintzea, ez? Horrelako egoera larrietan gaia ordaindu behar du larrutik enpresari horrek, erabaki politiko, erabaki enpresarial horiek hartzen dituen enpresari horrek, eta Euskaldunok ongi dakigu zertien prozesu penalak, ez pairatu ditugu hainbat bider, eta ulertzen dugu hau dela benetan politika enpresari horiek ere aldatzen lagunduko duen tresna bat, baliabide bat da, baina era berean da enpresari perfil horientzako esan bezala abisu bat. Horre, kasu honetan ere, ez dakit ospitaletik igaro ostean, horre ziurtagirietan idatzia gelditu zenean lan istripu bat izan zela, edota aipatu duzun, horre bidean egin zitzaion langilari, egin zitzaion proposamen ekonomiko hori isiltasunaren truke. Hau gertatu ostean, de facto zerbait gertatu zen, edo badago sistemaren bat, behin, argi gelditu dela, eta dokumentuan ospitalean jaso dutela hor lan istripua izan dela. Zantzu horiek ikusita egoten da ikerketaren bat, edo zerbait hori ala izan dela berresteko? Inondik inora ofizioz, badute, Osakidetzak zein osasun bideak badute tresna bat komunikatzeko kasu hontan administrazioari, bai osalani eta bai noploiri, gaixotasun profesionalaren susmoa edo, zentilen alerta moduko bat gutxitan erabiltzia izaten dena. Baina kasu hauetan, kontratu gabeko langile batek ez dauka inungo babesik eta ofizioz ez da inungo ikerketarik aurrera eramaten. Beraz, sindikatuak dinamizatu behar izan du, gizarte segurantzarekin harremanetan ipini, eta azkenean ikuskaritzarekin ere hainbat bilera izan da,
ikuskaritzak ulertu du eta arrazoia eman dio langileari, aitortu dio bere langile egoera, eta orduan, hilabete batzuk pasata, aitortu dio bere zagokion baja medikua, ezta. Beraz, erantzuna da, olako zaurgarritasun egoeran dauden langile horiek ez daukatela erantzun administratibo automatizatu bat, eta sindikatuak egin baditugula lan guzti hauek errekonozitua izan da. Beraz, hori izugarrizko impunitate maila da enpresari perfil horientzako, eta horregatik betikotzen ari da egoera lan osasunean ere, eta langileon eskubideetan. Horre irakurri dugu ere, kereilara jotzaren arrazoietako bat ere izan dela, hor bidean airean gelditu dela, segurtasuna araudia aurretia zegontzela, horre espediente bat, baina hor esaterako zehazki zerraren egoera bera ez zela ipatu hori ala da? Bai, guk askotan haserrez hartzen ditugu inspekzioaren inspekzioak erresoluzio gogor bat ipini zuen mailaren gainean, gure salaketa eta gero atzo aipatu etzena, esplizitoki prentsaurrekoa, baina bi santzio egon ziren, bat 20.000 euroko eta beste 3.000 eurokoa bat zauriengatik eta bestea epien erabilpena ez emateagatik, baina guk salatu nahi dugu, hau ez dela mugatzen epien segurtasun oinetakoen ez erabiltzeak eragin duela zauria, baizik eta makina bat inungo segurtasun araudik gabeko makina bat, ulertu daiteke frenuri gabeko auto bat ipinitzaiola langileari lana egiteko, ez nolabait esan, eta hori dela benetan larria, ez? Inspekzioa lan ikuskaritza ez dela, ez dituela printzipio preventiboak aintzat hartzen, eta lehenik eta behin ez dela fijatzen kausa basiketan, ez? Hau da, makina arriskutsu batek eragin du istripua, eta ez segurtasun botak, ez eukitzeak. Beraz, hor ematen da, nolabaiteko printzipio preventiboak hankaz gora jartzen dira, ja ikuspegi tekniko batetik, ez? Maila horretan daukagu lan ikuskaritza, ez? Hori ere salatu nahi izan ginen, ez? Baina, horretaz gain, hor ez da istripu arrunt bat ere, hemen persona migratu badago, arrazakiria laborala zitzeiten nahi geha, enpresak eroskeria, zantzua, badaude prozesu guztiotan, hain da horrela, 500 euroko eskaintza bat egin zion enpresariak langileari autoan zijoala zauriturik erietxera, baina geroago ere egoeraren larritasun ikusita hainbat eskaintza ekonomiko intzizkion enpresariak eta langileak erabakizun mobila blokatzea, eta aurrera jarraitzea salaketarekin. Ez beraz, egoera oso larria da, baina larritasun hori dator oinarritua enpresari hauen impunitate sensazio batetik. Beste datu interesgarri bada, guk salaketa hau ipini ginoena, eta gaina Nafarroako lan ikuskaritzako arduradunarekin bildu ginen ikusita ze egon ziren honen atzean. Ikuskaritzak ezagutzen zuela enpresa hau, eta beste urte batzuk atzerago ikuskaritzak bisita bat egin zuela, eta ikusi zuela ikuskariak langileak nola alde egiten zuten mendian barrena, jakina paperi gabe zaudelako. Beraz, larriena da, sindikalizatu gabeko eremu batetan, persona migratuak direlako eta behaien euskubiak ezagutzen zituzelako, administrazioak jakinik zenolako egoerak ematen dian, azkenean sindikatu batek eraman behar izatea prozesu guztiago aurrera. Gauza guztiak administrazioak ofizioz egin behar lituzke eta langileon eskubideak eta herritarron eskubideak bermatu. Jakina da, hau ez dela ematen, administrazioak oso gogor egiten duela euskal langileriaren aurka. Euskal herritarron aurka, ikusten dugun bezala bai euskaran eta bai grebo bat antolatzen dugunean, edo pikete bat antolatzen dugunean, hor ikusten dugu administrazioaren muskuloa, aldiz, enpresarioek horrelako anabaskeriak egiten dituztenan administrazioa ez da existitzen. Eta honen atzean, erabaki politiko bat dago. Beraz, gure ekimenekin erabaki politiko hori hankazgora jartzea daukagu helburu. Bainko Iriarte, Lab sindikatuko lan osasun arduraduna, eskerrik asko goizonetan gurean izategatik. Mila esker zuei. Partekatuko dugu kasu hau ere, analisi mailan zinez muturrekoa gertatu dena, ezakit, ze impresio duzuen, nolatan da posible halako zerbait gertatzea Euskal Herrian? Kasua bera beldurgarria iruditzen zait, baina seguru isolatua ez dena, horrela saldu du ordezkari sindikalak, eta nik ere ardura eskatzen diet dagokien administrazio
ezberdinei, kasu honetan, honetaz ez ginatekelako arituko, sindikatu baten atea joko ez balu, eta sindikatu horrek halako pausuak emango ez balitu. Iaia esan dezakegu esplotazio baten aurrean gaudela, eta errepikatzen dena bada, askotan azpikontratak izaten direla horrelakoak, eta kasurik gehienetan langile migratuak izaten direla, ez? Beraien eskubideak ez dituztela ezagutzen aipatu du labeko kideak, gehituko nuke beldurrez bizi direla baita ere. Ausardia maila izugarria izan du pertsona hau gertatu zaion langile honek aurre egin diolako bere enpresariari honek eskaintza ekonomiko ezberdinak egin dizkionean, badakielako zer suposatzen duen egin duen horrek, baina nik uste lan harremanetan halakoak ekidin behar ditugula guztiz, eta izugarria iruditzen zait gure artean, gure arteko lan harremanetan horrelakoak gertatzerik gaur egun. Bai, niri ikaragarria iruditu zait Inko Iriartek kontatu duena. Horrela bera kontatu duen bezala, benetan larria iruditzen zait. Alde batetik hemen gauzak nahasten dira. Alde batetik kontratu gabe edukitzea, langile bat, eta hori nahasten da azkenean zera dela, migratua dela. Eta hori esplotazioa da. Baita ere, kontuan hartu beharko litzateke, eta hori ez diot nik aditu Inko Iriarteri, baina migratua paperekin, paperik gabe, ze horrek ere jokatzen du, bere zera, ez? Eragina izango du. Inola ere nik, ez dakit, niz nauz ausartzen esatera orokorra denik, baina horrelako kasu guztiak noski salatu behar direna, eta noski eskatu behar zaiola administrazioari bere funtzioa bete dezan, administrazioei. Hemen nik uste lan eskubideak aratago, beste eskubide batzuk ere jokoan daudela, ez? Eta, ez dakit, ikusiko dugu, zer gertatzen den, baina horrela Inko Iriartek kontatu duen bezala, benetan larri iruditzen zait kasua. Baita ere, kasu hau ere, atzo egin zuten prentsa horrekoan adirazi zuten bazela ere, abia puntu bat, eta kasu hauek lan istripu larriak ere epaitegietara eramango dituztela iragarri zuten, elkarrizketan esan du Iriartek, orain artean erabili ez den formula dela hau, ez dakit, zer iruditzen zaizue? Ezke urtean zenbat izaten dira eriotzean bukatzen diren halako istripuak, zenbat izaten dira istripu larriak eragin osasun egoera larrietara eramaten dituzten langileak, gogorarazi behar da langileak lanera beraien bizitzak irabaztera badoazela, ez beraien osasuna eta bizitzak galtzera, eta urteak daramatzagu halako salaketak sindikatuen aldetik bizitzen, zifrak kezkagarriak dira urtez urte, baina errepikatu egiten dira, eta ez dute hobera egiten. De hecho, esango nuke okerrera egiten ari direla. Eta, ekintza sindikalak eta presioak, presio sozialak, eta komunikatiboak tope bat aurkitzen dutenean, beste bide batzuk harakatu beharko dira, eta nire ustez lan harremanetan ausardiaz jokatu beharko da, eta beste erabaki batzuk hartzen hasi beharko gara, zifra horiek atzera egin dezaten, pertsonetaz ari gara, pertsonen bizitza eta osasunaz ari gara, beraz nik uste dut agenda politikoan honek zentralidade handiagoa hartu beharko lukeela aurrerantzean, eta uste dut administrazioen aldetik arduraz jokatu, arduratsuak izan, eta erabaki berriak hartu behar dituztela. Horretarako sumatzen dut, hartzen duela lab sindikatuak erabaki berri hau. Ez lukete horretara jo beharko, eta berak esan bezala ofizioz administrazioak beharko lukete horren bermatzaile izan.
kasu honetan adibidez, kasu zehatz honetan adibidez, langile migratu honek ausardia nahikoa izan duelako, eta suposatzen dut, babes soziala ere izango zuelako, ezagutza bat izateko bere lan eskubideen gainean, eta sindikatu batera jotzeko, baina zenbat eta zenbat izango dira bide hori existitzen denik ere ez dakitenak, edo ausardia nahikorik ez daukatenak beldurrez bizi dutelako horrelako egoera. Nik uste horretan arbitro lan egin behar duela administrazioak eta lan harremanetan eskuartze zuzen bat izan behar duela. Bueno, nik errespetu guztia LAB sindikatuak hartutako erabakiari, lehen esan dudan bezala, uste dut lan eskubidez haratagoko kasu baten aurrean egon gaitezkeela, lan eskubideak oso garrantzitsuak izan da, eta hemen kalte batzuk nabariak daude, ez? Zerrategian izandako istripu horren eskutik, baina nik uste dut hemen lan eskubidez haratago badagoela behar bada beste eskubide batzuk bermatu beharko liratekela, eta eurek erabaki badute hori kerila penal baten bitartez defendatzea, euren eskubide guztia da, eta ikusiko dugu, eta gainera ikusiko dugu hori ikustea garrantzitsua izango da, ze berak ondo ulertu badio Tinko Iriarteri lehen da biziko aldia da penal bidetik zigor auzitegiaren bidetik jotzen dena, ez? Orduan, ikusiko dugu non bukatzen den guzti hau. Goizeko 10 gutxi dira, eta, ez da gaurkotasuneko kontua, baina uda bera ere izan daiteke, autu politiko bat, horregatikan, gurera batu zaizkigu, Iker Gurrutxaga eta Jon Telleria lankideak, egunon? Egunon daizula. Asko gustatu zait autu politikoaren, izan daiteke. Zergaitik, ez? Hemisferioz aldatu eta ez da gudarik. Baina oporrak bai, ez? Horregatik oporrak egiten auto politiko esan daitekelako, horregatik esaten nuen. Oporrak egiten ez ustea ere, bai? Horregatik. Esan daiteke, nagusiaren auto politikoa. Kontuz. Aipatuko dugu, sasoi aldaketa, heldu dela ere, naiz irratira eta horregatikan berritasunak izango ditugu, jada gure entzulek entzungo zuten, kostala kostaren irratikuina hori, horre Iker kezkati entzuten zaitugu, gero galdetuko dizut zergaitik, sentitzen zaren kezkati, baina Jon, aipatu nahi dugu, nolako kontuekin freskatuko da giroa hemen naiz irratian uda honetan. Bueno, erreferentzia puntua hartu duguna, Euskal Herriko hiriburuaren festen hasiera, uztailaren 6an urtea amaitu edo hasi egiten da iruindarrentzat, eta iruindarrak ez direra askorentzat ere bai, eta naiz irratiaren kasuan, balako txipa aldaketa egiteko baliatuko dugu heldu den astelena, eta esango dugu, bertan hasten dela nolabait, udako denboraldi berri hori, gako nagusiak esango dugu erreferentziazko ordutegian mantentzen ditugula, beraz, albistegi zerbitzuak goizeko 6etatik gaueko 10etara ohikotasun horretan mantenduko dira, baina pixka bat murriztuta, udagiroko, bestelako, jendeari ere, urte osoa nahikoa kaka eman diguten gaiak ere izaten ditugulako bueltan, eta pixka bat lasaitzeko tartea ere emango diogu, eta hor bereziki badiez informazioaren ariaren lehen edizio, pixka bat murriztuko dugu, gero aipatuko dugun kostala kosta magazinari bide emateko, baina udako beste itzordu nagusia, eta hor pixka bat aurreratu egingo da, larumat honetan bertan abiatuko dugulako turraren zuzeneko emakizune berezi hori, urteroko legez Inigo Asensio eta Julen Goikoetxearen eskutik, uztailaren 4an hasita gizonezkoena, eta abuztuaren 1ean hasita emakumezkoena. Dena, etapa amaiera guztiak, naiz irratia zuzenean jarraitzeko aukera izango da, beraz, bi kontu hori dira nagusienak, turra eta goizeko kostala kosta magazine berri hori, eta baliatuko dugu ere uda, aurten demoraldi honetan, gai ezberdinen inguruko podcast oso interesgarriak eta jendearen aldetik arrera beroa jaso dutenak izan ditugu, eta uda ere baliatuko dugu hoiek berriro gure entzulei eskaintzeko, ez, eriotzaren inguruan Urtzi Gualdek egin zuen azken kafea podcasta, Mikel Laboaren bizitzaren inguruko podcast mardulo hori 15 ataletan, ziur aski, Euskal Herrian izan den artista handienetako baten bizitzaren errepaso biografiko eta musikala egiten duena, guzti horientzako ere bigarren entzunaldi bat egiteko tarte izango dauda. Eta nola ez, aipatuko dugu kostala kosta, eta horregatik ere deitu dugu Iker Gurrutxaga, Iruñean hasiko zarete, heldu den astelenean, arropa prest?
Ez, baina bai, zuriz joango gara, ez? Zapiri gabe, hori horrela egin behar delako. Amabiak arte ezin da zapiri jantzi, hortaz eramango ditugu. Gipuzkoarra izan da gian bai, Bueno, eta zuriz jantzi gabe, Gipuzkoarra segituen detektatzen da. Praka bakerok eta kamiseta txuria. Iaz, nabaria zen, ze Jon Garate eta bio joan ginen iaz, eta Jon Garateri lehendabiziko gauza esan niona. Esango dute berriz ere, Gipuzkoarra garela. Gainera Gipuzkoarra eta Tolosaldekoa edo Goiorrekoa bada are errezago antzematen da. Horrela, Iruñako redakziotik kanpo gedituko zarete atean, sartu ezinik. Gaztelu plazako lehioari begira, hau da, bate lehiora begiratzen badu, han ikusiko gaitu. Tagliatela gainean, batek jakin nahi baldin badu pista proposena zein den. Eta han izango gara, 6an, gero urrengo egunean, biharamunean lekaro zera joango gara, erraldeak egiten duen ikasi bizi, kampus, udalekura gerturatuko gara, gero izango gara igerilikuetan, izango gara kanpinetan, izango gara surf eskoletan, bestelako udaleku batzuk ere harrapatuko ditugu, badira herri eta txoko desberdinak, aurten pixka bat planei begira jarreko gara. Zain beste iaz festetan izan ginen, duela 2 urte ondartzetan izan ginen, aurten pixka bat planei begira jarreko gara. Euskal Herrian zer egiteko asko dagoelako udan. Izingo duzu ez dakite planei buruz ala ipatzu zuela, kuadrillismoari buruz eta alakoak. Sartzen dira alako eztabaidak. Hori analisi mairako, beste. Hori da. Iraian egiteko. Hori ere gonditek ez. Berez, kuadrilen kontuak, izan daiteke kanpinetan sortzen diren kuadrilak. Ze hori existitzen dira. Euskal Herrian badira hainbat kuadrilla, udako kuadrillak direnak. Eta ez kanpinetan soilik, herrietan ere udako kuadrillak existitzen dira. Eta beste batzuk berriz, udan kuadrillan egoten direnak. Eta neguan ez. Hori ere existitzen da. Herrire itzultzen garen onkasuan. Hori da, ez. Horrelako gauza dira. Ez gai hori, ez bitxikeriak aterako dira, ziur, uste ez dugun tokian ateratzen dira askotan. Iaz, beti Jon Garaterekin aurrekoan gogoratzen da. Nola, markinara joan ginen, teorian, uste dut, teorian deitu nola, pelotako emankizunen inguruan hitz egiten bertzigun baten inguruan, Zesta Punta festival izaten da, eta konturatu ginen, herri guztia mugitzen zuen pertsona bera zela. Zen suhiltzailea, zen hor zebilean, gero zebilean triatlolaietan, gero zebilean ez dakizert. Hau da, hortan ere bai, hortan ere bai, esaten zuen bukaerako herria mugitzen zuen pertsona, eta horrelako sorpresak eramaten dituzu tokitara joaten zarenean, eta baiek ere egokituko dira. Aitor, eta urtze izuei ere iritzi askatu behar dizuet, ez dakitze zein presio hartu duzu horre Iker eta Jonek kontatu digutenaz? Nik ona hartu dut. Gainera hemen umorea dago, eta hori beti da ona. Urtzi? Bai, ondartzak eta jaiak eta gero planei buruz Euskal Herrian ze plan egin daitekeen, hor zeruari begira ongo zarete, imaginatzen dut zarritan, ez? Eguraldia ere klabe izaten delako horretan, baina niri berintzat mendia, ondartza eta jaiak datozkit burura planak, udako plana ez pentsatzen ari naizenean behintzat. Bai, niri gainera planena interesgarri dut zait. Nik, ez dakit, baina askotan izaten dut impresioa ez dugula sarretan Euskal Herria ondo ezagutzen, ez? Eta askotan ematen du urrutikoa dela ez dakiz eta bertan daukagu, ez da? Eta askotan ikusten duzu, jende askok ez duela, bai, hori egiten da, non egiten da, Orduan, modu didaktikoan ere nik uste interesgarria dela planen kontua, ez? Hola, kompromiso pixka eskatuko izuet. Herri zerbitzari zaretela txosnaren batean egingo duzu hor txandaren bat, edo? Ni hiltzen naizen tokitan ez da txosna ez naiz hortakoa, baina orain ez, baina adibidez udaleku monitore lanak eta horrelakoak egindakoa naiz. Hortzi, zure kasuan? Pues lehen egiten dituen erdiak baino gutxiago seguruenik, baina Bilbon azte nagusian sustu dute inorrez garela libratzen, beraz bat baino gehiago seguruenik. Eta txosnan kanpotik ere jende, berda? Beira, hor ohikoago esan daiteke. Hortan denok ere uste dut. Hor ohikoagoa naiz, bai. Eta azken urte hauetan gehiago. Bira, bato-patuko, era seguraski. Esango pello bergatu, abuztuaren 31 itzuliko
itzuliko garela demoraldi Baita, berriarekin, baita. eta saio berri desente ditugula, agora filosofio taldearekin ari gara lantzen, Jasmine Christmas Rarirekin ere beste saio bat, podcast biografiko oso berezi bat ere lantzen ari gara, beraz, abuztuan 31an zaku bete berritasun itzuliko garela. Hori da, eta horixe aipatu behar diogu gure entzulei ere, gaurkoa izan dela ikasturteko azken analisi maila aurrerantzean, abuztuak 31 heldu bitartean, gure saioa 9:00 bukatuko da, albistegi laburxeagoa, egunero elkarrizketa bat, beraz aldaketa bat, eta bestelako giro bat. Beraz, eskerrik asko Iker eta Jon, hemen udaren berri emateatik, animo, eta eskerrak baita ere Urtzi Ostolozaga eta Aitor Urrutia, venga, urrengo urtera arte. Eskerrik asko. Bueno, irailera arte. Hori da. Guretzat ikasturteak izaten dira urte berriak. Goizak 10 dira. Goizeko 10 dira eta aipatuko dugu Venezuelarrek galdu nahi ez duten baikortasunaren ikur bihurtu da. Hernan Gil aparkaleku bateko zaindaria da bera eta lan egiten zuen eraikina bertan bera etorri ostean bere garitan harrapatua gelditu da 8 egunez, bizirik erreskatatzea lortu duten arte. Goibelategi, egunon? Egunon, Pei, egunon entzule guztiak pasaden igandean detektatu zuten Kostarrikako erreskatistek Hernan Gil. Haren gainean Galerías Playa Grande merkatal gunea zenaren milaka eta milaka kilo hondakin. ¿Estás bien? Sí, estoy bien. Lo que pasa es que la tiguera me tiene mal la espalda. ¿Estás herido? Ia 24 ordu behar izan zituzten soilik Hernan Gili ura eman alizateko. Hortik aurrera erreskate zinez konplexu bati ekin zioten El Salvadorreko, Kostarrikako, Ameriketako Estatu Batuetako, Portugalgo eta Txileko 100 erreskatatzaileek astelenean hasi zuten zehazki erreskate operatiboa arrisku handiarekin hondakinak erortzeko aukera asko zeuden eta. Kasuaren komplikazioak gora bera erreskatatzaileek komunikazioa mantendu dute une oro, animoa mantentzeko gai izan den Gilekin. Hirurogeita orduz martxan egon ondoren Hernan lurrazalera ateratzea lortu zuten atzo eta Caracaseko klinika batera eraman zuten azterketa medikoa egiteko. Pero bueno, que está en el milagro del día. Como una cámara, era como una cámara, donde le iban viendo, entonces le decía, mira arriba. Esango dizuegu, herrialde osorentzako ikur bilakatuta Delcy Rodríguez presidenteak berak bisitatu duela Hernan Gil azken orduetan ospitalean. Gizon honek esperantza berpiztu badu ere Venezuelan errealitatearen gordintasunak dio dagoeneko 2000 baino gehiago direla hildakoak eta batez ere hilotzak direla berreskuratzen ari direnak orain. Oraindik ez dago argi zenbat desagertu egon daitezkeen hondakinetan. Bien bitartean lehentasunak gero eta gehiago bideratzen ari dira laguntza humanitariora. Eta gurera bueltatuz, Josu Urrutiko etxea bere kontrako azken auzitik absolbitu egin du Pariseko epaitegiak. Alabaina garaian onartutako espainaratzeko euragindua 10 eguneko epean indarrean jarri eta edozein momentutan egin dezakete kanporatzea. Elgarretaratzea egin dute Donibane Loitzunen errepresioaren kontra. Urrutiko etxeren aurkako auzibidea lekuz kanpo dagoela adierazi dute bertan. EH Baik bat egin du protesta horrekin eta presondegiak usteko garaia dela esan du, ez betetzekoa. Eta Euskal Herria bildura begira amaitzen dugu, egunero hedabideen arreta bere ganatzen duen harik eta politikotik aparte fokuetatik at eta anonimotasuna zorrotz gordez, entzuketa prozesu oso zabala garatu baitu EH Bilduk ikasturte honetan. Ondorio gisa eta etorkizunari begira jarrita prozesu honek ekarpen handi egingo duela aurreikusten du Arkaitz Rodríguezek. Ez dugu argazki bakar bat ere atera, enkontru horietako bakar bati buruz, kasu gehienetan, jendea oso eskertuta agertu da, ez? Eta beraz, gure berezkoa den kultura politikoaren ezaugarri bati, bide eman diogulako, ez? Herriarekin batera gauzak egiten jakin badakigu, hori dena egiteko jauzi bat eman dugu, ez? Politika ez da soilik instituzioetan eta instituzioetatik egiten, ez? Politika egiten da bereziki, kalean, ez? Miren Zabaletak osatu du diagnostikoa Arkaitz Rodríguezekin batera.
Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. 10:04 minutu ditugunean, badirudi ez dugula parteko goraberarik Euskal Errepide sare nagusian hemenka akaso trafikoa pixkat astunagoa hirien inguruan, baina egoera lasaitzen ari dela dirudi. Esango dugu baita ere eguraldiaren berri eta oraintxe bertan Kantauri isurialdean euriari dela, baina sakonago Ikeri Barluzean Muruak azalduko digu. Oso antzeko eguraldiarekin jarraituko dugu ostiral honetan ere. Zerua hodeiez estalirik agertuko da Kantauriar isurialdean goizean, eta oraindik ere ez da baztertu behar hemenka euri txiki pixka bat egitea, naiz eta lautanta izango diren eta gehienean ateri eutxiko dion. Ego isurialdean aldiz, Araba eta Nafarroa erdialdean hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira, baina pixkanaka ostarteak zabalauak egiten joango dira. Ego isurialdean aldiz, giro eguzkitsua izango da. Arratsalde partean ipar isurian hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira, baina hodeiak nagusi izango dira eta orokorra mintzat ez da espero eguzki tarte askorik izaterik ere, ego isurialdean aldiz eguraldi eguzkitsua nagusituko da eguna amaitu bitarte. Haizeak iparraldetik jo du berriro ere eta arratsalde partean oraindik ere bolada zakar batzuk utziko ditu Nafarroa erdi eta hegoan. Temperatura minimoek antzeko eta maximoek ere antzeko jarraituko dute, minimoak 15 eta 20 gradu bitartean arrendituko dira. Maximoak ipar partean 22 eta 24 gradu bitartean eta ego isurian 24 eta 33 gradu bitartean, temperatura maximoetan freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz herriberan. Hauze hauekin geldituko gara goi, eskarrik asko. Gero arte. Eta asteburuan. Eta gurtuko ditugu ere bigarren kafeako kideak, Inigo Asensio eta Goiuri Aziza, egunon? Egunon. Egunon. Ostirala, gaurkoa, saio berezia zuentzat ere, nolako kontuak aipatuko dituzue? Kontu asko ditu gure eskuartean. Adibidez, euskarazko true crime bat aztertuko dugu, Ilunabar, Leire Padillak sortu berri du, euskaraz hitz egiteko, misterioak, historio polizialak, krimenak, horrelako kontuak, eta gaur guk Leire elkarrizketatuko dugu, eta kontatuko dugu, podcast honen nondik norakoak. Eta arlo penaletik beste arlo judizial batzuetara, ze gaur gurekin izango dugu Maite Tolosa, Ema abokatuakeko abokatua, eta arekin udarako iruzurriko ikoenetan edo murgilduko gara, nolabait, badator, garai berezi xamar bat, eta garai horietan ere gauzekin kontu euki behar dugun, aztertuko dugu berarekin. Oiana Maritorenaken bere gurekin dugu eta aurtengo kafe hutsetan, arte eszenikoen protagonistetan izandakoari buelta emango diogu, azterketa jolas moduko bat egingo dugu, eta euren adierazpenak norberaren ahotan kokatzen edo saiatuko gara, nork esan duen gauza bakoitza, eta pixkaturrela errepaso egingo diogu denboraldiari, gure hirugazteak ere hemen izango ditugu, Maite dut tarte luzea egiteko, eta akaso denbora badugu, udarako planen inguruan ere, hitz egingo dugu, denboraldi hontako azken bigarren kafe honetan, gaur agurtuko dugu irailer arte, abuztuaren 31 arte. Hori da. Bigarren kafea pegi. Hori da, gure antzera gabiltza, eskerrik asko eta uda paregabea izan, bereziki orain turra eta guzti, ondo izan? Eskerrik asko pegi. Eta gure partetik besterik ez esan beharrekoak esan da, astelenean bueltan izango era, baina udako betaurrekoa jantzita eta zapigorria eskumuturren. Ondo segi, aio! Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea.